Arratsaldeon. Gaurko bilkurari hasiera emango diogu. 9 puntu dituen gazterrendan dituen bilkura da, naiz eta urritzizko puntu bat baita dugu sartzeko, baina gero momentuan hirugarren puntu bezala sartuko dugu, edo baita proposatuko dugu, eta hau da, hain zuzen ere atzo Majoriko kontseiluan erabakitako baten ondorio bat. Lehenentzeko puntuarekin hasiko gea, 2016ko urriaren 6an egindako osoko bilkurako aktaren zilborron hartzea. El primer punto, damos comienzo a la sesión ordinaria, en el cual incluimos un punto de urgencia a raíz de una de las decisiones de ayer en el Consejo de Administración de Majori. Lehenentzeko puntua, 2016ko urriaren 6an egindako osoko bilkuraren aktaren zilborron hartzea. Aprobación del acta de la sesión plenaria celebrada el 6 de octubre de 2016. Zait, Dauretiek zer duen edo zuzentzeko? Arratsaldeon, zuzentzeko baino azalpen batzuk, ordenantza fiskalei dagokion puntun, egia esan dana nahiko azkar juntzan eta pixka bat deskolokatuta geratu ginen bozketarekin, seigarrena. Orduan, gutxinez, nahi duguna da azalpen bat, eta nik ez dakit hau zuzen jasota dagoen, edo horrela jasota ontzat eman daiteken, eta azaltzen dut. Udal gobernuak proposamen bat egintzun, proposamen bat luzatu zuen hemen agertzen da bezala, alkate jaunak aurkezten du 2017ko udal tasa eta zergai buruzko proposamena, gaia eztabaidatu da irailaren 28an egindako plenurako gaien batzordean, eta horren ondorioz aurkezten du akordio proiektu bat nun honako hau onartu behinbetiko izaerarekin, edo behinbeineko izaerarekin barkatu 2017ko ekitaldian aplikatzeko. Orduan, hemen ematen da kontu, hain zuzen ere, irailaren 28an egindako plenurako gaien batzordean hitz egindako hainbat puntuz, alegia ordenantza fiskaloiek eskatzen zuten bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zuzenketa, da gutxinez eztabaidan egon zian 6, 7, 8 puntu. Alkate jauna proposamen gixara ekartzen ditu plenora eta azaltzen ditu banan-banan. Eta ondoren, gogoratuko ez zuten bezala hitza hartzen du esateko bere taldeak orokorrean ordenantza fiskalen alde bozkatu arren lehenengo zenbakidun ordenantzan, hau da, obarien errekargoen kontuan aurka bozkatzen duela eta seigarren ordenantzan hondakinen bilketari dagokionean abstenitu egiten dela. Eta ondoren, bozketaren amaitza agertzen da nun bozka guztiak aldekoa dien. Claro, guri harrigarria iruditzen zaigu udal gobernuak berak egiten duen proposamenaren 2 puntutan, bere proposamenaren kontrako edo abstentzioaren aldeko jarrera azaltzea. Gauza bat da, iritzi gisa ematea, uste dut hemen puntu hori bozkatu zenean, egontzela hemen galdera joan etorri batera hori bozkatu ziteken horrela, baina gu nahi dugu izan gutxienez azalpena alegia. Bozketaren emaitza garbia da, eta da ordenantza fiskalak udal gobernuak aurkeztu bezala, bai errekargoari dagokion proposamenean eta baita ere hondakinen bilketari dagokion proposamenean, oda zergari dagokion, otasari dagokion horretan, bozkatzen da guztion aldeko bozkarekin. Orduan, nahi dugu esplikatzea ze entidade edo forma juridikoa daukan alkate jaunak esan izanak, bere taldeak ordenantza honen errekargoaren inguruan aurka bozkatzen dula eta hondakinen bilketa tasaren abstenitu egiten dela. Hori, zea bat da, azalpen deklarazio, intentzio deklarazio bat da, edo zer rango du horrek bozketaren emaitza osotara 12 aldeko bozka dituenean. Ustatuko litzai duke ezagutzea nola gelditzen den hori. Horregatik, espreski, proposatu nuen bozkatzea puntuz puntu, banan-banan, gure alderdia bai rekargo horren kontra agertzen delako, eta baita ere, hondakinen tasa hortan, guk mailan defendatu genuen izan zen, irizpidea izatea, sasietak kobratzen zigunaz gain, 10% gehiago kobratzea. Eta, zilegia da, alderdi bakoitzak bere iritzia izatea, eta egia da, azkenen hau prozedu zela, eta aurrera, proposamena, hau atera behar zenez, gehiengoa, azkenen bilduk eta horretze gainek babesten zuenez, guk nahi genuen nabarmendu,
bai puntu horretan eta bestean, kontran galdera naiz eta orokorrean eta zen inguruan besteen ados egotea. Eta horretik proposatu nuen, banan bozkatzea, zu galdetu zuen nuen aberrea hori posible zen, eta idazkariak, esan zuen, posible zela jasotzea. Aldeko bozka naiz eta bi puntu horietan gure alderdia, bereiz penuiek egitea. Ana, mikrofona mesedez. Vale, tú sí. Zazuzu, baina, guain. Ez, alkate proposatu zon eta galdera espreski eintzin, ea ordenantzan banan boskatu ziteken. Orduan, nik komentatu non, orokorra zala danak ordenantzak ekarri zela hola onartzeko, eta beha gaina uste desan zola, orokorrean alde zegoela, eta zeukela inungo problemari boskatzeko orokorrean, alde, baina izola jasotzea bere, ez daki posizionamendu, bere taldeko posizionamendu, con el recargo el 50% eta bestia san tasa basurako tasak. Orduan, nik jasonon horrela, baina akaso egie da Igor Zehatz-Mehatz, ezin dela, vota en contra y se abstiene y luego 12 votos a favor. Nik usteet igual, gelditu behar dela, akta zuzena esatea, que señala al señor alcalde Gaztelera Zainaize que su grupo, aunque votará a favor de las ordenanzas fiscales con carácter general, está o se posiciona su grupo en contra, sin embargo, del recargo del 50% del IBI de la ordenanza número 1 y de la tasa de recogida de residuos de la ordenanza número 6. Nik usten dut horrela zintzago jasotzen dula, baina dena den iruditzen zait horrelako gai baten aurren prozedura, iruditzen zait zuzenduko diazu ezpada hola, baina prozedura izan behar dula udal gobernuak naiz eta onartzera doana edo eztabaidatu dena eta proposamen gisa etorri dena espaldin bada udal gobernuaren gogokoa bere uneko unean, eske tasa eta zergazari gea, ez gea mozio bat eta zari gea, datorren urtean herri hontan izango dien zerga eta tasa ez. Ikusten dut prozedura logikoa dela udal gobernuak aparteko beste proposamen bat badu, udal gobernuak egin beharko du aparteko proposamen bat, eta akaso proposamen horri egin beharko zaio alegazioa edo presentatu beharko da kontra proposamen bat, bi proposamenak bozkatu ahal izateko. Iruditzen zait, modu honetan, pixka bat airean geratzen dela, intentzionalidade kontu bat daola airean geratzeko, onartzen da, naiz eta gu honen eta honen kontra gauden, baina onartzen da, baina, ni baldin banaiz udal gobernu eta nik egin behar baldin bade proposamena, pixka eta raro egiten zait, proposamen bat egitea, eta nire proposamenaren puntuen kontra bozka egitea. Oza, raro bada, irutzen zait prozedura aldetik, bi proposamen egon beharko liratekela, ez? Udal gobernuarena, eta espaldin badator bat, udal gobernuaren proposamenari elegitea edo alegazioa egiten dion bigarren proposamen bat, eta hori izan beharko litzateke bozkatzen dena. Dena den, zuk egin dezun zuzenketan ikusteet, zuzenagoa dela, ezin da kontrara bozkatu eta gero 12 aldeko bozka egon. Saltzeko era bat izan lehike, baina ez da zuzena. Okeres banago gainea, plenoren gaien batzordean eztabaidatu zien ordenantzak eta geratu zien hainbat puntu, memori zeiten, geratu ziren hainbat puntu zalantzan eta gero ustet eukizinu dutela zuek bilera bat urrengo astelenean nun erabaki zenuten, ni bilera horretara ez nintzen jun. Baina eta guztiz, hori aparte eta proposamen bat edo bi boskatzea edo ez, adostu gendun proposamen bat bozkatzea. Eta igual nire akatsa izan da, ez da alkatena baizik, eta redazio aldetik esatea, votos a favor 12 alde 12, orduan, egie da, boskatzea en kontra jazten ez, igual jaso behar da, naiz eta orokorrean alde egon ordenantza fiskalaren onarpenerakin, orokorrean, euren posizionamendu edo postura dela, tasa basurako tasa ordenantza horretan edo rekargu horrekin kontra daudela. Hori aipatzea aktan eta punto. Nik uste hori aipatu behar dela, prozedimentua izan zan bezala ezakabitzen besterik hau bozkatzea baino eta bozkaketa horren aurrean edo alde edo kontra da. Esan nahi dut adibide gisa jartzeko aurrekontu bat bozkatzera bagoaz eta hemen bilduta gaudenon artean ezpada badostasun osorik, udal gobernuak ez detuzte aurkeztu dezakenik. Nik aurkezten dut datorren urteko aurrekontu hau eta bozkatzera goaz, baina nik 7.
6., 8., 9., 10. kapituluan, bueno, ez diarako inbeste, baina lehenengo, 2., 3. eta 4. kapituluan bitan abstenituko naiz, eta bitan hori ezin du egin proposamena egiten duna. Horregatik ari naiz prozedura kontua, jaso behar dela, ez direla alde ongo horretan, baina udal gobernua berak proposatu du. Nik uste beak esan zola, ez zola alde. Ez, baina ez dakit zureak atxaren, nik prozedura kontura noa. Nik proposatzen dedanaren kontra bozkatu dezaket, agian bai, baina osotara ordenantza fiskal, herria regituko duten ordenantza fiskal osoak ari gea bozkatzen. Orduan, nik proposatzen dut, baina hau ez gustatzen eta kontra bozkatzen dut, orduan nire proposamena egingo dut, naiz eta besteenarekin batez etorri. Gertatzen dena da, nik arrazoitu beharko dela zergatik presentatzen dedan hau eta zergatik abstenitzen naizen honetan eta zergatik bozkatzen dedan kontra beste honetan. Hortarako, bi proposamenen barko lirateke, baina, bueno, gutxinez nahi genuen zen, dudarekin gehatu ginen ekitaldi bertan, nola jasoko zen hau, iruditzen zaigu prozedura aldetik ez dula ondo enkajatzen, baina gutxienez argitzea hori, ez dela posible 12 aldeko bozka ditun ordenantza batek, aldez aurretik paragrafo bat izatea, baina gu kontan kontra eta ontan hasten ditu. Ez da posible, ez dalako posible. Ni uste prozedura zuzena dela, olako gauza bat gertatzen baldin bada, ez hau edo beste onartuko delako, ni uste hemen bakoitza daukagu gure egitekoa, bakoitza daukagu gure iritzia eta gure iritziaren baitan. Gauza batzutan, adostasuneta iritsiko gea, beste batzutan ez. Baina kontrako iritzi bat baldin bakago, ni uste zintzoena dela proposatzea, ni proposamen hau egiten dut ez natorrelako bat beste honekin, eta bozkatzen ditugu proposamen desberdinak. Prozedura nik uste gure aldetik izan zela aldeen altzen eran gutxinez erreztea bidea, jakinda azkenen gehiengo batek alde, bozkatuko zola proposamen horren alde, guk mailetan, bai esan genitula, bi kontzeptu hauen beste izpidatzuk, kontzeptuan beste izpidatzuk genitula, baina lehen urten ere antzeko gauza gertatu zen. Zaborranen tasarekin ere adiez, aparte utzi genuen, tasa horrekin alde ezken delako, eta azkenen aparte bozkatu genuen baita tasa hori. Hontan ere gauza bera gertatzileken, eta berez horrela ekarri genuen baita, nahiz eta proposamena aldeko boto gehien zituen proposamena ekarri, ez udal gobernua ez, eta aldeko boto gehien zituen proposamena ekarri, gure alderdiak, bai puntu horretan eta bestean, ez zegoen alde, eta baten kontra eta bestean abstentzioan esandako arrazoiengatik. Zago besterik, Zalantzaukat aparte utzi dut, baina zu baldin badiozu nik ez gogon eta hola izango zen, baina hola izan bazan ere, hain zuzen ere, arrazoia, hain zuzen ere hori da, baldin bazioen puntu bat, ez zeona adostasunik, egin zan, proposamen bat udal gobernutik orotara babestu genuna eta aldez genukana bozkatu genuna aparte, hori da esaten nahi izena, hemen gertatu ez dena, hemen proposamen oso bat egin da, ezin da proposamen baten barron puntu baten gauza bat, beste mesara eta orokortasunean 3. bat, hori da esaten nahi izan. Hemen egin dugun eztan da simplifikatu eta hori saiatu nintzen baita aurreko plenoan egiten, simplifikatzen, banan bozkatu nahian, baina azkenen egiazkariak propostu zigundana orokorrean bozkatzea eta horrela egin genuen. Gure partetik, uste eta argibiatu dela, zuzenketa horien eta listo, ez dauka. Ez da gehiago, hau mas. Bateko bozkak. Urrengo puntua. Euskal Fondoak egindako erakunde adierazpena Mendebalde Saharari buruz. Barkatu, sartutu nahi ez 2. puntua. Iraileko alkatetza dekretuen kontu ematea. Dación de cuenta de los decretos de la alcaldía del mes de septiembre. Ni gauzatxo bat nahi nuen galdetu. 3. eta ez 4. orrialdean eta 11. orrialdean agertzen dira hainbeste dekretuak non jartzen do 4. atalean segidan batzuk asuntos puntuales. Alkatetza ebazpenaren jakinarazpena, trafiko isunen, salatuei zigorrak esartzea eta puntuak kentzea. Eta 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eta 11. berdintxu hainbeste dira. Orduan pixkat azalpenak emateko zenak dira hainbeste. Edo zer ikusi dauke zeakin, esango eguen.
jarri zuen aparatu famatorrekin. Ez dut uste... Edo zer dira, zeren arraroa iruditzen zait hainbeste izatea, eta Ja, bat dut uste. iraian horretaz. Eta 11. berdintxu, berdintxu dauzkeu hainbeste santzioa ebazpenak eta trafiko zirkulazio eta bide segurtasunari buruz zigorra ipintzea, eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bat bai. Ba, ez da gizien da izateko arrazoia, ez ditu begiratu dekretu hauek. Ja, ez da ez. Baina, komentutuko dugu, gatuko dugu. Vale. Urrengo puntua, deklaración, barratu, Jesus, hemen enbatu kontekin militan. Eusko Fondoak egindako erakundea adierazpena Mendebaldeko Saharari buruz. Bueno, aipatu eta hasieran agian sartuko genitula kontuhartzaileekin zerikusia zituzten puntuak, badazpada ere, leheno edo plena uzatuzkioz lehenago joan behar izan baldin badu ere. Hirugarren puntua esan detena da urgentziz edo sortu behar genuena lehenbizi bozkatu horren sarrera eta gero urgentzizko puntu bezala. Gero puntuaren sarrera eta gero bozketa. Hau da, zuzen ere, atzo administrazio kontseiluan, Majoriko administrazio kontseiluan erabaketako batean ondoria. Eta hau da, zuzen ere, Majorin proiektu baten, redakzioaren plegu baten ondorioa. Hau da, pleguaren redakzioa, atzo onartu genuena, lotzen du datozen 3 urtetan aukera izateko zuzendaritza ere baita egiteko. Orduan, hori horrela izanik, pleguak hori horrela aurreikusiz, beharrezkoa dugu puntu bezala sartzea, eta gutxienez konpromiso bat hori horrela aurrera joko bagenu proiektuarekin, 3 urteko epea dugu hori egiteko, eta pleguak ere kontemplatzen du 3 urte zuzendaritza hori egin alizateko. Baina horretarako beharrezkoa da plegua horrela ateratzateko puntuaren sarrera eta konpromiso hori aldez aurretik jasotzea. Comentaba ayer en el Consejo de Administración de Majori, uno de los puntos que decidimos fue el de aprobar el pliego de condiciones para lo que es la redacción del proyecto de ejecución del proyecto de Majori. Con el pliego está realizado contemplando, vinculando, mejor dicho, lo que es la adjudicación de la redacción del proyecto a lo que es también la vinculación a lo que es la dirección de obra de dicho proyecto. Y para tal efecto plantea un escenario de 3 años para poder llevarse a cabo dicha dirección de obra. Y para ello hace falta plantear lo que es el compromiso directamente, o aceptar el compromiso económico de tal proyecto. Zaite zer gehiago komentatzeko edo, Mikel, edo... Bai. A ber, gauza da, hau aurrera eramateko bi kreditu desberdin behar direla. Alde batetik behar da, aurten, behar da kreditu bat izatea proiektua idazteko, horretarako badaukagu gure aurrekontuan kreditu nahikoa. Gaur egun daukagun kreditua dira 60.000 euro, orduan horietatik hartuko genituzke 35.000 gehi beza, guztira da, esango litzateke 22.650 euro, eta horretarako badaukagu kreditu eta ez daukagu ezer egin behar. Baina, gertatzen dena da, obra zuzendaritza egiteko beharko direla 40.000 gehi beza guztira, 48.900 euro. Orduan, hau aurrera emateko, alkatek esan duen bezalaze, espero da egitea 3 urtetan, baina astea 2017an. Orduan, proposatzen da, aurtengo aurrekontuetan, aurrekontuetan sartzea kontu berri bat, eta kontu berri hori izan beharko litzateke kapitalezko kreditu bat, 6. kapituluko kreditu bat, eta aurten konpromituko genituzke 48.000 datorren urteko
aurrekontutik. Horretzen da, orduan, datorren urtean, ja, aurrekontuak luzatzen baldin badea, aurrekontu berriak egiten baldin badea, ja, zuzenean, bideratuko dira automatikoki 48.900 euro zuzendaritza finantzatzeko. Obra zuzendaritza finantzatzeko. Lortzen da, horretarako sortu behar dugu konpromisu kreditu bat. Eta nola finantzatuko da? Finantzatuko da datorren urteko aurrezki garbiarekin. Hori da proposatzen dena hemen. Eta hori da orain bozkatuko duguna. Hori da kreditu hori sortzea. Bueno, puntua bozkatzeko, puntua bozkatu baino lehen, urgentzizko zea eman behar zaio eta hori bozkatu behar dezue lehenengo. Ez dago plenoaren gaien batzordetik pasatuta eta legek esaten du ez duenen pasatzen komision informatiba esaten dana, behar dula bozkatzea, ratifikazioa da urgentzizko puntua konsideratzea eta bozkatzea hori, eta gero puntua bera bozkatzea. Bestaldetik, atzo komentatu gendu Konseillo Administrazioan erabaki genuen gaur partida onartuko zala, baina nik komentatu Mikelekin hitz egiten eta alkatekin erabaki adostu dugu komenigarriena dela proiektu redazio eiteko eta obra zuzendaritza adjudikatzeko, eta oain plenoak onartzen duenez bere partida, udaletxeko partidan, zentzu kosko gauza dela, baita ere plegu administratiboak, naiz eta atzo ikusita onartuta konseilutik, udaletxean onartzea, hau da plegu administratibo teknikoa baita ere udaletxeko onartzea, eta lizitazioa eta prozedura lizitazio hietxeko mai kontratazioa eta dana izatea udaletxena. Hain naiz redazio proiektuna eta zuzendaritza. Gero ja, subentzioak etortzen baldin badira eta obra egiten baldin badira, erabakiko dugu ze egiten dan edo zer izten, egokiena hori ikusi dugu. Ez, lotuta pixkat atzo komentatu genduna konseiluan. Bai, lehenbizi puntua sartzea. Puntua sartzearen aldeko bozkak, boto osatuaren duzute puntua. Denak, ez? Nik dena den galdera bat, Mikeli eta Anari, igual oraingoan dena den zuzendaritza ez dugu esleituko. Balorazio bezala, kriterio bezala sartzen da, baina gero horrek orain aurkeztuko dira X talde proiektua egiteko, eta hori da esleituko duguna. Eta horiei eskatzen zaie eraberean etorkizunean zuzendaritzaren ordainsariak edo baita ere aurrikustea. Baina hori ez dugu esleituko, eta adibidez, pentsa diru laguntzarik edo edukiko ez bagenu, agian obrak ere lirateke egingo, orduan ez dut ulertzen ondo hori zuzendaritzaren hori gordetzearena, edo ze orain ez dugu esleitzen, ez? Bai. Atzo nartu genuen plego teknikoak eta administratiboak erabaki dugu, konsideratzen dugu egokiena dela, gure aurrekontua denez, guk tramitatzea, hau da, lizitazioa, onartzea udaletxeak, eta gainea kreditu hau sortzea, bai dela plenoko, esate batek, plenoko onartu behar du, baina plegu ekonomiko administratiboak eta teknikoak onartzerakoan udaletxeak onartzen badi baitu, el órgano kontratazioan da alkatetza, hau da, izango litzaka lizitazio importen gatik, da alkateen almena. Osea, guain proposatzen dena da kreditu sortzea, gero lizitazioa eta prozedura guztia udaletxetik eramatea. Piskat, atzo komentatu zana, etzan erabakiz, ez dakit ikusi gendun piskat ze izango litzateken egokiena, eta Mikelek eta nik ala ikusten dugu. Bai, ez nik esaten dutena, zalantza dauketela zuzendaritza horrekin, ea benetan, esan nahi dut, plegu hauen arabera eta esleipen honen arabera, udala, beraiek egiten dute proposamena, baina guk ez diogu esleituko. Esleituko da ondoren, eta gu behartuta gaude gero esleitzea proposamen hori egiten duenari? Urtez. Horregatik jarri da 3 urteko epea, aurreikusiz, bazekiko lan ez egingo da, orduan 3 urteko epealdia horretarago da, 3 urtez. Nik uste ez dakit, plegutan onartzen dena guain lizitatzea eta prozedura irikitzea da
proiektun erredakzioa. Gaizki ez badet ulertu zen pleguak ez ditu prestatu, aurre ikusten da baita ere zuzendaritza proposamenak egitea. Orduan, horiek baloratzen dira. Eta gero, erabakiko dugu zein ematen diogun, ze planteatzen duten prezio horiek ustet urte beten mantendu egin behar durela. Nik uste eta horre ikusita dagoela horrela. Baina egia da, guaingo hontan proiektuen erredakzioa dela eta hori alkatetzan bidez egingo dela, ze ikusten dugu egokiena hala dela. Nik bozkatu baino lehen, hori izan zalantza bat, baina nik bozkatu baino lehen, aipamen batzuk egin nahiko nituzke gai guztionen ingurun, eta, hasieratik aipatu, erabat jarrera ere ikitzailea daukagula, eta ikusten dugula azkenean diru laguntza batzuk ere pendiente daudela, eta ez dela inolako asmoa oztopatzea. Baina, bai adierazi nahiko nuke, ze, atzo egia da Majoriko Kontseiluan bilera izan gendula, baina aurretik ere guk nik bilera bat izan nun, bai udal arkitektoarekin eta alkatearekin eta Majoriko zuzendaritzarekin, Majoriren inguruan, egin behar dian lan hauen inguruan. Eta, pare bat gauza adostu genitun edo behintzat irutu zitzaidan iritsi ginala ondorio batzutara. Batzan ez zitzaigula iruditzen eta aurrekontuetan gaine, aurrekontuak maiatzean onartu genitunean baldintza hori jarri gendun, hau da 60.000 euro horiek ezin ziala bideratu bakarrik kubaren egokitzapenarako, baizik eta Majori osoak ikuspegi orokor bat behar zula, eta bilera hortan bai gelditu ginen, kubaren egokitzapena behar bat zala, baina bai aurreko kontuan izan behar zala, kubo horren egokitzapena soilik etzala Majorin daukagun arazoa, eta pleguetan jaso bartzala benetan, pleguaren egokitzapen hori ezintzala izan sekulako obra ondoan ere arazo pila bat ditugulako, eta baloratu beharko liratekela faseka egiteko aukerak, aukera ekonomikoagoak, eta beste aukera batzuk ala nola gaur egun dagon pista espazio estali baino iriki bat izatea, hau da ventilazio naturalarekin eta inungo kalefaziorik gabe, azkenean obraren kostuak ere arintzeko. Atzo azkenean aurkeztu zitzaizkigun plenotan, plegutan barkatu, baldintza horiek ez zian jasotzen, eta azkenean aldaketak sartu genitun, naiz eta oraindik ez ditugun jaso, eta baldintza horrekin onartu zian, baina egia da atzo aldaketa horrekin ez gendula aipatu, eta horregatik esaten dut, jarrera ere ikitzaile izango dela, baina bai aurreratuko dut, abstenituko gehala, zeatik guk adostu gendun, kubaren hau aterako zala, baina era berean eta momentu berean eta batera aterako zala ideia lehiaketa bat jakiteko Majorirekin zer egingo dugun. Majorirekin egingo ditugun berrikuntzak edo edozein egitasmo ezin da izan orain kuboa egokitzen dut, orain sauna egokitzen dut, eta oraindik ez daukagu kirol instalakuntza guztian egingo dugun plangintza orokor bat. Orduan, nik aipatu nahiko nuke, iruditzen zaidala horretan gelditu ginen, egia da atzo plegu horiek onartu genitula sartu genitun baldintzekin, eta atzo azkenean aldaketa horiekin eta etzela aipatu ideiaren lehiaketa horrena. Baina berriro aldarrikatzen dugu Majoriren ikuspegiak orokorra behar dula, eta ideia eta oso garrantzitsua iruditzen zaigula ideia lehiaketa hori eta kubaren egokitzapena momentu berdinean ateratzea, azken finean lanean arituko dien talde horiek izango dielako ziurrenik denak ideia lehiaketara aurkeztuko dianak eta Majoriren ulermen sakonago bat edukiko dutenak. Eta horregatik, jarrera eraikitzaile horrekin eta diru laguntza batzuk pendiente daudela kontuan izan da, abstenituko gea, baina urrengo gai honen inguruan eta ideia lehiaketaren inguruan eta aurrera pausorik antzen baten ez badegu, aurreratzen dugu hemendik aurrera gure jarrera kontrakoa izango dela.
Bueno, argitzeko azuz genuen egia da, Administrazio Kontseiluan hitz egin ideilaketa honi buruz, baina horrek ez du esan nahi, aurreko Administrazio Kontseiluan geratu ginen bezala, ideilaketa hori martxan jarriko ez genuela. Berez, gaur gure barne bileran hori ere mai gainean jarri da, urgentziz martxan jartzeko, paralelo biak aurrera ateratzeko. Ayer yo quedé mal informada entonces, porque yo pensé que iban a hacer el arreglo y luego no iba a ser para este pleno, sino para el próximo. Porque incluso yo quería compartirlo con mi grupo y estaba esperando que Ana mandara, que yo le pregunté a Mila que si le había llegado alguna información y que aprobamos, pero con el arreglo que se había planteado. Ayer ya comentamos, salimos por el pleno este punto. Con las condiciones que habíamos hablado en el anterior Consejo de Administración. Por un lado, el de plantear, poder impulsar o poder puntuar de una manera clara el hecho de que la redacción del proyecto fuese realizable por fases, porque tampoco sabemos en otros momentos la cantidad de las ayudas o subvenciones que vamos a tener, y por otro lado llevar paralelamente lo que es el concurso de ideas, que creemos también interesante para poder plantear de una manera integral lo que es el futuro de mejor y poder planificarlo de una manera más eficiente o lógica. Pero sobre la redacción del presupuesto, luego llegamos como a una conclusión de que no iba a ser necesario, que con lo que teníamos se podía presentar. ¿No fue eso lo que dijiste al final? Y yo pensé que no se iba a someter eso hoy aquí. Yo creo que lo que se comentó ayer y lo que se discutió, porque existía no mucha duda, pero sí un poco duda respecto al tema de quién era el órgano competente. Lo que sí se comentó ayer fue que yo dije que, aunque el Consejo daba el visto bueno, incluso aprobaba el pliego de condiciones y aprobar la licitación, como Majori en su presupuesto no tiene partida presupuestaria que habilite para hacer eso, ese acuerdo o ese visto bueno quedaba condicionado a que el Pleno en el día de hoy aprobase en sus presupuestos la partida presupuestaria correspondiente, y aprobar la partida presupuestaria y para el año que viene, bueno, lo que ha dicho Miguel, hubiera un compromiso de gasto para el tema de la dirección de obra, que aunque no se licite ahora, para el año que viene. Yo creo que se habló en esos términos, y de hecho creo que se habló también pues de si tenía que ser la propia sociedad Majori Kiroldegia quien tenía que gestionar la licitación y el procedimiento y todo, y se hablaba de que quizá lo conveniente era que, al ser el ayuntamiento quien tiene en su partida presupuestaria ese dinero, sea a la vez el que licite y haga la gestión de este procedimiento. Se habló incluso de las subvenciones, de quiénes podrían solicitar, quiénes son beneficiarios, qué eran entidades municipales en general. Se habló de todo esto, si no me equivoco, en el día de hoy, y lo que se aprobó fue aprobar el pliego de condiciones económico-administrativas y técnicas con los condicionantes de meter lo que Adurra estaba haciendo, que venían resultado de la reunión, que yo no estuve, pero que efectivamente había dicho y que no se habían incorporado quizá en el último momento, y se acordó que se metieran esas cosas, que él estaría además nuevamente con Juanma, con el arquitecto, para retocar el tema y definitivamente aprobar, pero quedó aprobado ya ayer con esos condicionantes y condicionado a que hoy el Pleno aprobase esto que vamos a aprobar en este punto y que se va a meter como punto urgente. Yo creo que quedamos así, ¿eh? Galdera bat argitzeko, Mikel, ordun da bakarrik argitzeko. Aurtengo aurrekontutik 60.000 euro genitun, baina gain esan dezu 35.000 gehi beza, esan nahi dut, ideia lehiaketa horretarako geratzen zaigun apur hori erabiltzeko aukera edukiko genuke bakarrik, ezta? Galdetzen dut, Beste aldaketa bat ez baldin bada egiten. Bai, aurrekontuan geratuko lehiateke barkatu 6.000, 6.650 euro gutxi gora bera. Vale, oza, 60.000 euro, keen 42.650. Vale, hori da geratuko lehiatekena. Bueno, aldeko bozkak, abstentzioak, kontra. Bi kontra, bost abstentzio eta 6 alde.
Horrengo puntua, gezerrendan bukaeran dagoena da, eta lehen esandako ordengatik orain bozkatzera joango gara. Eta da 8. Goiekeren puntua. Hain zuzen ere, obra zergan gainean, hobari proposamena izateko eskaera egin ziguten, eta, aprotxatuz, gaur pleno genuela, plenoetako batzorrera pasatu genuen puntu hau. Obrak oraindik hasi gabe dago, baino, proposamena edo proiektua behintzat gainean dago aldeen neurrian berehala edo hasteko. Eta hortarako erakunde publiko bat izanik proiektua bultzatzen duena horiek egin zuzen ere, eta honek duen helburu ekonomikoa izanik, proposamena da zergan ehuneko 95ko hobaria planteatzea. Ese punto lo adelantamos en el punto 8, es el relativo a la petición o solicitud de Goyeki para la bonificación del 95% del impuesto de construcciones. El proyecto está ya en el ayuntamiento para su análisis. Entendemos que en breve comenzará dicho proyecto, dicha obra, y siendo una entidad pública como es Goyeki y siendo un fin también de impulso económico también para la comarca, como es el que va a definir dicho proyecto, pues la propuesta es el de plantear una bonificación del 95% en el impuesto de construcciones. Ez da norbaitek ezer duen edo esateko. Aldeko bozkak 13. Eta hurrengo puntua, 3. hain zuzen ere, da Euskal Fondoak egindako erakunde adierazpena Mendebaldeko Saharari buruzkoa. El siguiente punto es la declaración institucional de Euskal Fondoa sobre el Sahara Occidental. Bere aste honetan edo horreko astean jasotako adierazpena da Euskal Fondoak egiten diguna. Euskal Fondoa da Euskal Herriko hainbat udaletxe bultzatzen duen lankidetzarako erakundea, eta horien artean Saharako herria izan da lagundua oizkoa izan den herretako bat. Eta kasu honetan, mozioak berak edo adierazpenak berak esaten duena, urriak 9 Marokoko gobernuak basartzeko aukera ukatu zion giza eskubideen behatzaileen euskal ordezkari bati. Hain zuzen ere, Saharar biktimen elkartea biktimentzako lehen jardunaldiak antolatzen ari ziren egun horietan, eta horren ondorioz, hau da esaten digutena. Ikerketa lana Saharako biktima eta erakundeekin partekatzeko ekimen hau, giza eskubideen alorreko edozein ikerketa prozesuaren parte bat da. Eta Euskal Fondoak lagundutako ikerketa proiektu baten parte ere baita bada. Aurka, egiten diogu giza eskubideen behatzaile eta ikertzaile ezagunek osotutako talde horri sarbidea ukatzeari, hori da lehentzeko arrazoia, Saharar herrerekiko elkartasuna adieraztea ere, zehazki egunero bitarteko baketsuen bidez, egoera horren aurka borrokatzen diren Saharar emakume aktivistikiko hurbiltasuna adierazte nahi dugularik. Hain zuzen ere, injustu, haien egoera aztertu nahi duen aipatutako behatzaile taldeak. 3. puntua eskerrak ematea da, talde behatzaile honi, giza eskubideen alde egiten ari den lanarengatik. 4. Marokoko gobernuaren aurrean egin beharreko ekintza guztiei heltzeko eskatzen diegu Espainiako gobernuari eta nazioarteko erakundei ere. Eta berresten dugu Mendebaldeko Saharako giza eskubideen urraketa larriak ikertzeko proiektuarekin dugun konpromisoa. Euskal Fondoa es un organismo público formado por una buena parte de municipios vascos. Uno de los
pueblos sobre los cuales se está trabajando proyectos de cooperación es el Sahara. Y bueno, pues el pasado día 9 de octubre el gobierno marroquí prohibió la entrada a uno de los observadores de este grupo que precisamente está ahora mismo haciendo un trabajo en torno a las víctimas también en el Sahara. Y en ese sentido, bueno, lo que plantea la declaración esta es dejar claro que estamos en contra de esa prohibición de entrada de los observadores en el Sahara para poder trabajar los diferentes proyectos que están trabajando y plantear a los diferentes gobiernos también que también tengan las tramitaciones oportunas para poder agilizar o evitar en la medida de nuestras posibilidades este encontronazo y, bueno, por supuesto, dar apoyo a este grupo de trabajo, así como reafirmarnos en el trabajo que se está haciendo en el Sahara en torno a cualquier cuestión. Zait, norbaitek edo. Bueno, ez, vale, aldeko bozkak. Vale. Urrengo puntua, bosgarrena. Laugarrena barkatu. EH Bilduk eta hau bezpeago jarrita Ordizia orainek sinatutako emozioa Aralarren kontserbazioaren inguruan. Bai, barkatu. Ni jaso nuenen emailez, bidali nuen atzuna esan ez guk ez gala Podemos, guk Ordizia orain gara, eta ia aspalditik gaudela kontu horrekin eta mesedez errespetatzeko. Zuzenduko dagoen. Espero. Moción suscrita por EH Bildu y Ordizia orain sobre la conservación de Aralar. Bale, guk puntu honetan azalpen bat, lehenengo plenorako gaien batzordean guk sarrera ematen genuen edo babesten genuen Landarlanek aurkezten duen mozioa eta zentzu horretan azaldu genuen prestutasuna sarrera emateko horri eskatu zitzaigun alderdi gisa aurkeztu behar dela eta horregatik uste eta agertzen dela hor EH Bildu eta Ordizia orainek sinatutako mozioa dela, baina esan nahi dugu Iñaki berak IESaren inguruko mozioan azaldu duen bezala, alegia ez dela alderdi sozialistaren mozioa, baizik eta gehiturena, eta oraintxe hau batez onartu berri dugun Euskal Fondoak, Euskal Fondo bezala egiten duen proposamen gisa, guk ere argi ustea, guk sartzeko babesa eman diogula, baina proposamena Landarlanena dela, eta hain zuzen ere guk Landarlan ematen diogu hitza defendatu dezan mozioa. Ondoren ja eztabaidan bakoitzak berea esan dut, eskatuko genuke baita ere zuzenketa hori egiteko, alegia guk sarrera ematea onartu dugu, baina... Ingo de zuzenketa, baina okerrez banago lehengo honen, aipatu genuenen moziorena, ustet milak eta zuek esan zenutela, eta gainenik eskatu inon. Hori ala baldin bada, esan dizuen, idatziz mesedez sartu zuen izenean, eta geratu ginen horrela. Horregatik ni jarri dut, Ordizia orain eta EH Bildu, Ez dauket inungo problemarik? Igual gaizki ulertu, nik alderantzin nik ulertu nun, Landarlan, zuek aurkezten, norbaitek aurkezteko, bai, aurkezten dugu, ez dugu inungo eragozpenik, babesten dugu plenorera ematea. Plenoren gaien batzordea aipatu zen, eta geratu ginen, okerrez banago, Ordizia orain da EH Bilduk sartuko zutela gaina idatzi, eta gaina nik eskatu egin nun, da milak esan zin, bai, sartuko dugu. Zeren egia da, Landarlan bera mozioa sartu zuela, eta nik behar bada gaizki ulertu bat izango da, baina han bertan, Landarlanek aurkeztu egin du. Eta guk ados gaude, eta orduan uste, eta behar bada gaizki ulertu bat izango zen, esan zenuen. Hori aurkeztu egin behar da bestea batea, zuek aurkezten duzue, eta esan genuen gu, bai, onartu egiten dugu. Baina, ez du importantzi gehiago hori, bakarrik azpimarratzea proposamena Landarlanena dela, eta ni uste balio horre daukala ez guk aurkeztea guri proposatu zitzaigun, eta babesa ematen diogu. Ez dauke importantzik, lo único, gai zerrandan gero aktan jasotzen da, eta nahi nuke adibidez Iñakik komentatu zin bezala, lehengo gunean ez da PSOEko mozioa baizik eta beste hau, eta zuzendu egin dugu, nek ez dauke problemarik. Landarlan baldin bada, Landarlan da. Zue baldin bazeate, zue zeate, baina ez batez ere aktan jasotzeko.
Bai. Eta hitza beraien pasatzen diogu gainez defendatzeko mozioa. Micro. Bueno, arratsaldeon, nik hitz egingo dut landarlanen izenean, itzultzailea badago, ez? Bai, eskerrik asko. Bueno, esan behar dut, landarlanek sartu zuela mozioa udaletxeko registroan urriaren 20an. Eta baita, eman geniela Ordizia Orain eta EH Bilduri, bueno, beraiek ere esateko, sartzeko plenoan, argitzeko. Landarlanek sartu du mozioa. Alderdi hauek, babesten badute, oso ondo. Bueno, ez dut irakurriko sarrera, ze banatu indiet hemen daudenei, mozioa banatu diet, zuek ere badaukazue. Labur bilduta, mozio honen arrazoia da, hain zuzen, Aralarren pista proiektu bat badago, obrak hasita daude, eta gainera, egon ginen azkeneko mankomunitateko bileran hemen, Ordiziako udala da Enirio Aralar mankomunitateko lehendakaritza duena, historikoki, eta alkateak, hasieran botoa eman zuen, gero ez dakit zer egin zuen, esan didate esan zula ezetz, eta hemen udalbatzan guk uste dugu ez dala eztabaidatu gaia. Eta iruditzen zaigu, Ordiziako alkatea baldin bada mankomunitateko lehendakaria, Ordiziako udalean eztabaidatu behar dela gaia. Eta herritarrei ere ordiziar bezala eman behar zaigula aukera. Hori da arrazoi bat. Beste bat da, hain zuzen, Saltarriko pista, ingurumen inpaktuko azterketa onartu zen udaran, gu konsultatuak izan ginen, beste elkarte batzu bezala, jakingo duzue iruditzen zaigula oso axaleko azterketa dela, erabat aurka gaude, benetan, iruditzen zaigu inpaktu larriak suposatzen ditula, eta esan behar dut baita mozioa aurkeztu genuenean, oraindik uste dut mankomunitateko bilera egin gabe zegoela. Guk sartu genuenean, edo idatzi genuenean, ez genekien mankomunitateak onartuko zula, datorren urterako eta hurrengo urtetarako pista gehiago egitea Aralarren. Falta diren txaboletaraino. Horregatik hori ez dago hemen sartuta. Sarrerarekin bukatzeko, hemen gogoratzen dugu, orain dela ia 4 urte, 2012ko abenduaren 20ko udalbatzan, Landarlanek eta Naturtzaindiak aurkeztuta, sartu genuen mozio bat biodibertsitatearen alde. Eta hor besteak beste, aipatzen zituen, biodibertsitate gune batzuk, aipatzen zuen Oiangu, uste dut, aipatzen zuen Oria Ibaia, aipatzen zuen Aralar. Eta esaten zuen, Ordiziako udalak konpromiso bat hartzen zuela naturaren alde, eta Aralarko kudeaketa plana burutzeko eskatzen zuen. Mozio hori onartu zuten EH Bilduk eta EAJak. Eta uste PSE abstenitu zala, ez zegoelako partida ekonomikorik. Ia 4 urte pasatu dira, eta gauden egoeran. Aralarko kudeaketa planik egin gabe, eta Gorozkintxuko pistako obrak hasita. Eta orain hasiko naiz eskaerekin. Eskatzen dugu, edozein pista berri egin aurretik, onartu aurretik hobeto esan da, mankomunitateak 2003an onartu zuen plana edo egitasmoa, jartzeko naturaren babesaren menpe. Aralar natur parkea da. Komunikabideetan atera diren informazioetan mendigaztaren alde, hartzaien alde, Aralar naturparkea dela ia ez da aipatu. Eta hori oso larria da, oso larria da. Horregatik esaten dugu, mankomunitateak onartu zuen egitasmo hori jarri behar duela naturaren babesaren azpian. Eta gainera, naturaren babesaren menpe.
herritarren parte hartzea eta eztabaidari bide eman behar dio. Eta bitartean, berriro diogu, Goroskin txupistako lanak, eta ni gonbidatzen dut hemen zaudeten guztiok, eta oso ondo egongo litzateke udaletxeak antolatzea irtera, eta deitzea herritarrak. Eta guazen denok batera ikustea, zer egiten ari diran. Ia balizatuta dagoen, gaur bidali dizkidate argazkiak, balizatuta dago makinak ari diren zatian, baina hortik aurrera ez dago balizatuta. Eta hori da, ingurumen inpaktuko azterketak eskatzen duen neurri bat. Beste bat, zabalera 3 metrokoa, astakeri bat, alare, bakur batan ia 4,5. Honena izango litzateke irtera bat egitea, denok batera, guazen ikustea, zer egiten ari diren. Orduan, bitarten eskatzen dugu Goroskin txupistako lanak gelditzea, baina berehala. Eta Saldarriko pista proiektua berehala bertan bera gelditzea. Guk hori eskatu diogu diputatu nagusiari Markel Olanori eta ingurumen diputatuari. Bigarrena, hemendik aurrera, Eniro Alarko mankomunitatean garrantzizkoak diren gaietan, batik bat urtero onartu beharreko plangintza lanak eta aurrekontuak, Ordiziako udalak hartu beharreko erabakiak dagokion sailean landu eta osoko bilkuran onartu daitezela. Hemen hartu da adila erabakia, herritarrok jakin dezagun baita zer erabakitzen dan, eta aukera izan dezagun esateko, mankomunitatera eraman aurretik. Mankomunitatean ordezkaria dana ordezkatzen du udal batza eta ordezkatzen du Ordizia. Hirugarrena, orain dela 4 urte bezala, dagokion erakundeari eskatzea Aralarko erabilpen eta kudeaketa plana onar dezala. Edozein plangintza aurrera eraman ahal izateko beharrezkoa. Ez dakit orain dela 4 urte eskatu zan, onartu zan, baina ez da ezer egin, orduan bestera batera eskatu beharko da. Mankomunitate osoak zerbait egin beharko da, ze parke naturala onartu zanetik uste dut 22 urte pasa direla. Laugarrena, Eniro Alar mendi publikoa izanik, mankomunitatea erakunde gardena eta irekia izatea. Horretarako dokumentazio osoa web orri baten bidez, herritarrei zabalduz, hartzen dituen erabakiak publiko eginez, informazioa zabalduz, eta Eniro Alarren zainketan herritarrak parte hartzeko bideak ipiniz. Hau ez da oraingo udalaren kontua bakarrik. Hau kontu zaharra da. Esan nahi dut, aurreko udalek ere ardura izan dute honetan. Bada garaia, 2016an gaude. Zuzartzen zea interneten, jartzen dezuen Eniro Alar mankomunitatea eta zer ateratzen da? Wikipedia. Besterik ez dago. Benetan, txundituta gaude. Baina ez hori bakarrik. 14ean, obrak hasi aurretik, ostirala, etorri ginen, sartu gendun instantzi bat, eskatuz, Goroskintxuko pistakori buruzko proiektua, bagenekielako makinak goien zeudela. Geroztik, beste 2 aldiz etorri gea. Beste 2 instantzi, 3 instantzi dauzkeu. Gaur seguna da, azaroak 3. Ez daukagu ezerrez. Badakigu egin zala kontratazio mahai bat, akta bat hartu zala, espediente bat badagola, baina ez daukagu ezerrez, eta makinak lanean ari dira. Hori ezin dugu ulertu. Horregatik esaten dugu, mankomunitatea erakunde gardena eta irekia izan behar du. Eta ematen du, dena izkutun ari zeatela gordetzen. Eta lehendakariaren gana zuzentzen naiz. Hau guztiz anormala da. 5. Aralar naturparkeak dauke organo kudeatzaile bat, patronato bat. Landarlanek parte hartzen du hor. Egia esan oso gutxitan biltzen da, urtean behin, iaz ez dakit bildu zan, Hoiek ere ez dute ezerrez esan honetaz.
Aralarko Parke Naturala eta Konservazio Bereziko Eremuaren organo kudeatzaileak, Aralar mendian edozein pista berri onartu aurretik, mendiko bide azpiegituren plangintza orokorra planteatu dezala eskatzea. Eta lehen bezala, gizartearen parte hartze eta eztabaida prozesu zabal bat irikiz. Bueno, esan behar dut hori guk eskatzen dugu. Baina 2002an, Eniro Aralar komunitateak onartu zuen egitasmoan idatzita dago. Idatzita dago. Orduan, Eniro Aralar komunitatea bere arauen kontra ari da. Ze, Landarlanek eskatu zuen informazioa urte hasieran, hasieran, martxoan edo hortik aurrera, bilera batetara deitu zitzaigun, baina uztailean Baina erabakiak zeinekin hartzen dira? Hartzen dira hartzai eta ganaduzalekin. Eta gu ados gaude, hartzaiak eta ganaduzaleak egon behar dira Aralarren, baina baldintza batzuekin. Naturparkea dalako. Ez mendizalekin, ez naturtaldekin, ez ekologistekin, ez argazkilarekin, beste sektorekin ez da kontutan hartzen. Ta bada garaia. Kontuan hartzeko beste sektoreak. Aralarren 120 ganaduzale daude bakarrik. Hoien barne hartzaiak uste dut. Eta okertzen banaiz, norbaitek zuzendu dezala. Eta zenbat biztan legea, Eniro Aralar komunitateko 15 herrietan, zenbat gea, ia 37.000. Orduan, erabakiak hartzen ari dira, 120-ren alde. Eta besteok, existituko ez bagina. Eta gero horrekin lotuta dago azkenekoa, mankomunitateko lan batzordea desegitea. Ez duelako aintzat hartzen Aralar Naturparke eta babes bereziko eremua dela. Ez da gizartea informatu eta parte hartzeko bideak jartzea. Aralar Naturparkea da, baina horrez gain, Europako Natura 2000 sareko gunea da. Eta iraile honetan izendatu dute babes bereziko eremua. Haze paradoja. Justu, babesa haunditu diotenean, orain dela 15 urte edo gehiago, hemen esaten du 20, egin nahi izan zituzten pistak, diputazioak egin nahi izan zituen garai hartan, 15 kilometro, orduan gelditu egin genituen, orain, babes maila handiagoa eta pista gehiago. Baina hor egongo gara. Orduan, lan batzordea, hemen zaudeten jakiteko, mankomunitatean lan batzorde badago. Lan batzorde horretan parte hartzen dute udal batzuk, direla Aralar ingurukoak, Abalzizketa, Amezketa, Zaldibi eta Taun. Eta zein gehiago parte hartzen du hor? Hartzaien 2 ordezkari. Behorzalen beste 2 ordezkari. Eta Beizalen beste 2 ordezkari. Alegia. 6 abeltzain, jo dezagun 2 hartzai eta 4 ganaduzale. Eta 4 ordezkari politiko. Eta beste inorrez. Bai, nekazal sindikatu, oso ondo. En eta enba. Bai. Noski, baina sektore bat da. Oso interesatua, interes ekonomikoak dituena. Eta beste interesak ez da ordezkatuta. Horregatik, ikusita, ze abelera duen lan batzorde horrek, nola, beraiek ez dituzte erabakiak hartzen ditu hemen mankomunitateak, hori ere egia da, baina proposatzen duten bezala, eta zer kontutan hartzen duten, horregatik eskatzen dugu lan batzorde hori desegitea. Ze horrela, Aralar Naturparkea pikutara dijoa. Eta noski, erabaki horiek, hemen onartzen badira puntu hauek, lehenbailen Eniro Aralarko mankomunitateko herriei jakinaraztea. Eta lehenbailen da lehenbailen. Gaur onartzen bada, bihar. Eta baita, lehenbailen Foru Aldundiko ingurumen eta mendietako eta natura inguruneko zuzendariei jakinaraztea.
Bueno, eta mila esker izan duzuen pazientziagatik, baina noizbait mikrofonoa euki, aprobetxatu behar dut aukera. Bueno, guk aurreratu dugun bezala landarlan emozioari iruditzen zaigu bideman behar zitzaiola beste edozein erakunderi ere eman behar bezala, eta honen inguruan egia esan beraiek guk baino beto ezagutzen dute pista, baino aipamen batzuk egin nahi genituzke gehien bat prozesua nola izan dan, eta gehien aldarrikatuz galdera ez dela zer egin, baizik eta nola egin, ez? Eta nola hori iruditzen zaigu erabat traketxa eta iluna izan dela. Azken finean, Aralar ditun babes guztietatik haratago eremu publikoa da, 15 herriren eremu bada, eta nik uste horrek eskatzen ditula prozedurak modu batean izatea. Eta sinistezina da, gaur egun oraindik, adjudikazioaren edo esleipenaren inguruko daturik ez izatea, eta areta gehiago egiten ari dian lanen proiektu teknikorik ez izatea. Ze nik ingurumen inpaktorako azterlanean dagoen dokumentuak aztertu ditut, baino harritzen naiz dokumentu horiekin inungo sestrakurba bat ez daukan ortofoto batean kolorez agertzen dan pista baten inguruan nola esan liteke, nik ezin dut esan, gaur egun daukaten informazioarekin ondo edo gaizki iruditzen zaidan ez dakitelako, eta nik uste larria hori dela. Larria da baita ere, naiz eta hola argudiatu daiteken inpaktuaren azterketa ere modu simplifikatuan egitea horrek suposatzen dulako erakusketa publikoak ekiditea, eta berriro esaten dut, azkenean eremu publiko bateaz ari gea eta ez dago inunako plangintzarik, eta nik egin nahiko nuke nola baiteko lotura bat, ordizian edo edozein udalerritan edozein jarduera edo egiteko, eta baita lurzoru ez urbanizagarrian eta babesa duten eremutan plan orokor bat daukagu. Eta horrek arautzen ditu bertan egin daitezkeen gauzak. Sinestezina dirudi, Aralarrek horrelako bere kudeak eta planik ez izatea eta erabakiak hartzea orain gauza bat eta gero beste bat. Eta prozesu guzti honetan, ekarri nahiko nuke esaldi bat denon gogora. Ze alkateak alkatetza hartu zunean esan zuen, nuestra labor tendrá 3 pilares, la participación ciudadana, la transparencia y la rendición de cuentas. Eta nik ez dakit 3 zutabe horiek Ordiziako udalerako baliagarriek diran, hori eztabaidagarria izango litzateko, baino ineriorako ez, kasu honetan eremu publiko batean hartzen dien erabakien inguruan herritarren parte hartzerik ez da eman. Gardentasunik proiektuak eta hartutako erabakien berri ematen ez da momentutik ere ez, eta kontuak ematea esleipenaren inguruan ere kontutan eduki behar dugu gaina ez dela eremu publiko bat, baizik eta egin behar dian inbertsioak ere diru publikoarekin egingo diala. Orduan, iruditzen zaigu sinistezina prozedura. Eta era berean bai aipatu nahiko nuke guk geuk onartu gendula eta onartzen gendula hasiera batean Goroskintxuraino pista bat egitea, baino zenbait baldintzekin, ze hor ere bai egia da beste aukera bat egon bazegola, Zaldibiako lurretatik mandobide bat erabilita egin ziteken pista bat Goroskintxuraino iristeko. Zaldibiak ez zuen ezetz esan, Zaldibiak bai jarri zuen mai gainean herri galdeketa baten bidez galdetu beharko lukela eta baldintza hori jartzen zula, eta aukera hori ezinezkoa zala jakin gabe beste aukera honekin jarraitzen dugu. Gainea aukera bat izan da,
zenbait bertan dabitzen zenbait hartzaileen ere eragozpen bat sortuko dien pista bat izango dana, azkenan bi hartaldi biltzen dialako eta bi eremuak pistak erditik zatitu ditulako. Orduan, ez zaigu iruditzen bat ere normala gauzak horrela egitea, erabakiak horrela hartzea, eta inungo konturik eman gabe eremu publiko bat eta zai gehalako, ze argi dago Aralarrek bere ezaugarriak ditula, azterketak daudela Aralar gaur egun kontserbatzeko eta bertan dauden belar mota batzuk eta mantentzeko hartzaintza beharrezkoa dela. Eta hori ez dugu ukatzen, baina uste dugu gauzak beste modu batera egin behar diela eta gardentasun batekin egin behar diela. Eta baita ere Aralarreko plangintza guzti hortan ere bai iruditzen zaigu datorren urteko inbertsio plan hortan txabola guztitara edo gehienetara pista egiteko erabakia horrela hartzea, badakigunean 2003an Enirio Aralarreko zenbait dokumentutan ere azterketa bat egon badagola, nun aztertzen dian finkatu beharko liratekeen txabolak eta lekuz aldatu beharko liratekenak, alegia txabola horiek egin zienean mando bidez hornitzen baldin bazituzten, argi dago lekuz leku azterketa bat egin beharko litzatekela, ze agian denetara pista bat egitea astakeri bat izango litzateke eta baliteke bat edo beste lekuz mugitu behar izatea. Eta azkenik beste aipamen bat ere, azterketa horretan aipatzen da 120 ganauzale eta hartzai daudela, baina iruditzen zaigu baita ere errealitate oso ezberdinak daudela komunitate guzti horren baitan, ze argi dago ganauzaleak hartzaileak eta bar daudela, baina era berean badaude bertatik bizi dian hartzain eta beltzainak eta bertatik bizi ez dianak, eta berriro ere konparaketa batera beliko dut. Nik ordizian ziurrenik niretzako baratza bat jarriko banu eta hortik biziko ez banintza eta jarduera bat izango banu, ez nuke eskubiderik izango, ez zure izateko, ez eraikin bat egiteko eta ez abar hori araututa dagoelako, eta alderantziz nik nekazal edo abel jarduera bat jarriko banu eta hortik biziko banitzateke, edukiko nituzke beste eskubide batzuk, eta guzti hori araututa dago, eta kasu honetan ere eskatzen duguna da arautzea eta plangintza baten baitan eta hirigintza mailan eta beste maila batzutan egiten den bezala parte hartze publikoa bermatzen duten prozesu baten bitartez behar dian planak onartzea. Bueno, ni ez naiz ez dut errepikatuko hemen esan den guztia, guke ados gaude, Landarlanek aurkeztutako mozioarekin, eta baiezkoa bozkatuko dugu. Eta erantzi nahi dugu gauzatxo bat, uste garbi geratu behar dela. Aralar, berez, parkea eta mankomunitatea eremu hori ez da bakarrik 120 pertsona batenaz. Ez da bakarrik erabiltzen duen pertsona, baizik eta dena guztiarena da. Orduan, dena guztian kontutan hartu beharra daukea, zer eginkizun edo zer egiten den parke horretan, eraikin edo infrastruktura edo zen gauza, edo etorkizuna begira ere zer egin behar da. Ez da posible egitea, asalto de mata gauzak, gaur pista, honeaino egiten dugu, 2002 onartuta edo ikusita, aurre ikusita pista bat, eta gero batean, ezertxore jakin gabe, informazio ezertxore eman gabe, astea edo mankomunitaten onartzea olako puntuen. Ikusita zer da, Edurnek esan duen, Landarlane hitzez, zertaz aigean, ez? Ze elementu dan, eta ze garrantzitsua dan, danatzako, ez bakarrik hartzaintzako, eta ez bakarrik ganaduzalentzako. Ni salatu nahi nuke gauzatxo bat, alkatea, mankomunitate presidente bezala denez, eta gure inguruko, gure zinegotzi bat bezala ere, entidade supramunicipal edo parte hartzen duenen eskatzen diot eta eskatzen dugu eta lehendik ere eskatu diogu informazioa eta ez digute esertxore pasa. Guk beste guztiok, bai Sasieta, bai Goieki eta sartzen zaigutenen informazioa edo konbokatoriak direla edo informazioa dela pasa egiten dugu gutxienez emailez. Eta guk ez gehanterau honetaz esertxore ez, berez pasatu diguten informazioekin, baina ez daukegu inungo informazioa. Eskatu dugu ere datuak esan ez, ze boletinen onartu da proiektua, lizitazioa eta ez daukegu informaziorik, ez dizugu eman informazioa. Orduan, klaro,
horri ados nola baitez adurekin, nola 2015 nola daukigu hemen dokumentua, proposamena, gobernu irekiarena eta gardentasuna eta informazioa, transparentzia, parte hartzea eta guztia, eta gauden bezala. Eta ez da lehenengo aldia, baizik eta errepikatzen nahi da. Eta kasu hauetan, hain garrantzitsua den kasuetan, gaineaz, okerra gogoen dio. Guk eman diogu ahotsa landarlanei, baina baita ere nahi dugu nolabait jakin edo eskatu behar den edo uste egin behar den lana honetaz da, aralar zer nahi dugu nola izatea, ez? Eta hortarako nolabait txosten bat eskatzen da. Txosten bat nun agertzen da ze erabilera dauke, zentzuk erabiltzen dute, zein egoeratan dare. Bere bizilan dan bezala, edo ez dan, edo da, ofio bezalakoa, edo ganadu bi behorrak eukitzea, edo lau behorrak, edo berdin du, 11 euro ordaintzea pastok erabiltzeagatik, eta jasotzea 300 piko euro babestuta dagoelako, eta holako gauzak hainbeste txosten bat eta datuak jakin gainen, edo bintzet erabakitzeko informazioarekin zer dan, ze beharrak daren eta alternatibak daren pista jartzea edo ez, edo txikizio bat egitea, baina beste alternatibak daren edo ez. Hoi guztia egin behar da, bizilagun parte hartzearekin, nola bait, informazio guztia zabaldu, debate bat atera, eta erabaki behar dana. Baina beharran arabera, ez batzuen beharran arabera. Itzaitxan egan proiektu honetaz, Goroskitxuko proiektutaz, nik uste ez dela proiektu berria. Informazioa aspalditik dago, proiektu edo bide horren egitaren berri emanda aspaldi dago. Aurten hasieran, otsailean hasieran, edo urtarria bukeran egin genuen asanbladan bertan hartzaileak eta hainbat udaletxeko ordezkariekin batera, guzti horren berri bantzan, eta horrek ere baita bere presentzia baita izan zuen prentsan, esanez, 2016 urtean 512.000 euroko inbertsioak izango zirela zehaztuz gainera zeintzuk izango ziren, eta horien artean Goroskitxuko bidea baita zehaztuta zegoen. Eta udaletxe mailan ere, delegazioetan, egintzako delegazioen ere baita pasatutako puntua da, eta gai arrunten batzordeetan aktan baita agertzen den puntua da. Hain zuzen ere, guzti hau, azkenen publikora pasatu zarako, hainbat elkarte, udaletxe, ekologista eta talde askori pasatu zaion proiektua izan zelako, guztiek behintzat horren balorazioa baita egin zezaten. Eta mozioarekin sartuz, aipatu planak eta egitasmok azkenen mankomunitateak erabakitzen dituela, ez Urruziko udalak, da Urruziko udalak boto bat duela bertan, baina mankomunitatea da azkenen planak eta egitasmoak erabakitzen eta onartzen dituena, bere eskumena delako. Eta, mozio honek, ezin du azkenen udal bilkurak dituen eskumenetatik haratago joan. Adibidez, lantaldea desegitaren eskaera, hori mankomunitatea berak, erabaki beharko luke, ez Urruziko udalak, mankomunitateak baizik. Eta mankomunitateak berak talde hau sortu edo bultzatu izan bazun, azken batean da, mankomunitatearen eskumena mendikudeaketa delako, eta mendikudeaketa hortan zuzenean eta zuzenean eragina duen kolektiboa edo eragileekin hartzaileak, anauzaleak eta barrak direlako. Horiekin kontaktuan eta gutxienez anitzeko harremana izan izateko jaso ziren bildu zen horrotan bintzate talde hori bultzatzea. Eta mankomunitateak bertan libre eta demokratikoki hartzen dira baita erabakiak. Hau esan da, eztabaitzen egean guzti hau noski, honen berri, luzatuko dugu edo det mankomunitateko beste kideei. Halare, Goroskitxuko bidea agertu da, entzun dut
nik ezagutzen zenuen aurretik landuta zegoen proiektua edo proposamena, ezagit, pisten alde, bide berri egitaren alde zaudeten edo ez, edo ezakit nola planteatzen duzuen momentu hontan mahai gainean dagoen arazoa bintzat bideak direlako hartzaileei, azkenen erraztasunak eman alizateko. Nik ñabardura bat inbarko nizuke, ze azkenean esan duzu proiektu hori aurkeztu zala eta proiektu hori plazaratu dela eta ñabardura bat edo nahi duzun bezala hartu, baina hori ez da egia. Gauza bada esatea ez dakitzen badiru bideratuko dela eta proiektu hori egingo dala, eta gu hemen eskatzen nahi geana da, pista hori egiteko eta esleipenerako derrigorrez egin behar izan den proiektu tekniko hori publiko izatea. Zalantza egiten dut eta ez dakit legezkoa ere hotelitzateken lan batzuk esleitzea aurrekontu bat gabe, hori egingo duen enpresak proposamen bat egitea jakin gabe zenbat metro kubiko kendu barko ditun, pista nundik nora jongo dan, ze zabalera, ze malda izango duen, ebaketak nolakoak izango dian, hori da eskatzen dan proiektua. Eta ez, bai, esan da proiektu hori egingo dala. Noski esan zala proiektu hori egingo dala, baina esan dut lehen, eta berriro esango dut, ez da zer egin, baizik eta nola egin. Eta berriro esango dut, eremu publiko bati buruz ari garenean eta gainea diru publikoaz ari garenean iruditzen zait hori dena publikoa izan barko litzatekela. Eta orduan proiektu horiek baldin badaude ez dakigu zergatik ez dian azaltzen edo zergatik ez dauden Ordiziako udaletxean. Ze Enerioman komunitatearen egoitza, lehendakaritza izateaz gain, egoitza Ordiziako udaletxea da. Eta pisten inguruan aurreratu dut eta gainea esan dugu guk EH Bildu bezala hasieratik esan gendula eta gainea aurretik ere bazetorren, baino printzipioz eta oraingoz Goroskintxurainoko pistaren alde agertzen ginela, baino argi dagona da jakin behar dela pista hori nola egiten dan teknikoki ze eraginak eta ditun, baina, esan dut, Goroskintxuraino bai, eta hortik aurrera zer, berriro esaten dut, hortik aurrera zer, hortik aurrera pentsatzen dugu plangintza bat egin beharko dela, plangintza hori, berriro erabiliko dut konparaketa, baina prozedura aldetik hirigintzan eta lurralde antolamenduan erabiltzen dien prozedurak jarraitu beharko lituzkela eta prozedura horien ezaugarrietakoa da informazio publikoa eta herritarrek parte hartzeko aukera eta azterketa hortan ze hau aspaldidanik datorren auzi bada. Nola kudeatu eralar. Argi dago, historikoki eta landarlanek ere esan du, eta hartzaintzak eta abeltzaintzak daukan garrantzia. Noski baiez eta ez gaude esaten hartzainak eta abeltzainak bertan egon behar ez direnik. Baina hori gauza bada, eta horrela iaia, por el artikulo 33 esaten dan bezala, batean txabola guztietara pistak egitea erabakitzea, aurretik ere azterketa batzuk egin dienan, eta badakigunean badaudela azterketa batzuk, Enirio Aralarrak dituen plano batzuk nun aztertuta dagon, txabola guztietara agian hori egitea ez dela bideragarria, baina ja ezin guru aldetik, agian ekonomikoki ere datu guzti horiek eduki gabe erabakiak hartzea, iruditzen zaigu ez dela batez ere eremu publiko bat, eta gainea babestuta dagoen eremu publiko bat kudeatzeko modua. Baina bideragarria izango balitz beste bide bat edo bide batzu planteatzea aldo dengo zineteke? Aztertu beharko nuke. Esan nahi dut, esan dizut, txabola guztietara, agian zenbait txaboletara bai, eta beste txabole batzutara ez, baina ezagutu beharko nituzke ze proiektu dian, eta benetan, bai abeltzantza eta hartzaintzarako ze kudeak eta plan ematen dan. Zebeida, irakurriko dizut gutun bat, prentxan argitaratutakoa, eta 2003koa da baita Goroskintxukoa onartu zenean, eta 2003 askotan aipatzen da. Eta bertan oso argi eta garbi jasotzen da hemen zein den gatazka, ezta?
ez da oso luzea eta, bueno, Aralar no es solo de ellos. El 1 de mayo, durante la fiesta que organiza la Mancomunidad de Nido Aralar en colaboración con la Diputación en Larraitz, con motivo de la apertura de los pastos, los representantes de los ganaderos aprovecharon la ocasión para denunciar que los queremos echar del monte y que damos prioridad tanto a los montañeros como al bosque. En esta legislatura, el mayor reto que se ha llevado a cabo ha sido el de la ganadería y, sobre todo, aprobar el plan y la ordenanza para fijar las claves del futuro del pastoreo. Pero no solo eso. En los últimos 15 años, el dinero que hemos dispuesto para inversiones ha sido destinado por completo para mejorar la situación de los ganaderos y su ganado. A través del programa que iniciamos entonces, se han renovado las chabolas, se les han suministrado agua y luz, se han construido abrevaderos y sitios para ordeñar, se han arreglado caminos. Para hacernos una idea, este año, con la ayuda de la Diputación, se ha aprobado un presupuesto de 423.000 euros para ir finalizando estas labores. El enfado de los ganaderos, por lo tanto, tiene que basarse en otras razones y, en nuestra opinión, en el fondo está el no querer aceptar la autoridad de la Mancomunidad. Sin embargo, los administradores de este monte lo tenemos que cuidar, organizar todas las actividades que se puedan realizar e intentar buscar un equilibrio entre todas ellas. Así, los ganaderos habrán de saber convivir con otros usuarios, aceptando las diferentes necesidades y puntos de vista de cada cual. Es evidente que Aralar no es propiedad únicamente de los 200 ganaderos, sino que todos los habitantes de los 15 pueblos que conforman la mancomunidad tienen el mismo derecho. No nos podemos sentir ofendidos cuando nos acusan de implantar reglamentos conservacionistas, dado que, sabiendo que los pastos de este monte no llegan a más de 2.200 hectáreas y los bosques no sobrepasan de 600, ¿quién no acepta acciones dirigidas a recuperar el bosque? Por otra parte, a la vista del claro incremento que del número de cabezas de ganado que sube a los pastos de Aralar en los últimos años, ¿alguien está en contra de adecuar este número a las limitaciones que tiene el monte? Aceptamos que para mantener los pastos es necesario el ganado en el monte y que la ganadería es en Aralar la principal actividad económica hoy en día. Por ello, seguiremos fomentando la ganadería y enseñando a la sociedad la importancia que tiene esto para el monte, pero sin salir nunca de la línea que creamos que es la mejor para Aralar. Los ganaderos también pueden acompañarnos en esta labor, pero nunca los que, sin querer someterse a las reglas establecidas, quieran actuar como si el monte fuera únicamente de ellos. Alejandra Iturrioz, alcaldesa de Ordizia y presidenta de la Mancomunidad de Nido Aralar. Gaia aspalditik dator, eta argi dago gatazkatsua dela, eta argi dago akordioak lortu beharko diala, eta argi dago alde batetik eta bestetik ziurrenik denek amore eman beharko dutela zenbait gauzetan, baina hori ez da lortzen horrelako prozesuen bidez erabakiak hartzen baldin badia. Garai hartako lehendakaria berak, harrituta deitu zuten esanez, nola liteke sekulako euskalbila sortzea, hain zuzen ere 2002-2003ko plangintza horretan proiektua osatuta izanik, eta gainea, agian ez dago jasotu dokumentuan, baina bai mankomunidadeko kideen guztien artean adostuta zegoen beste plangintza bat bide gehiago edo egiteko. Baita. Nahiz eta hori, esan dakoa ere, egin izan. Nik nahi dut, erantzun dezaket... Bukatu ingarret. Egiten nahi gana bintzat, argi dago, 2003 eta 2002ko iruko plangintza horretan dagoela, eta gaina 2014 urtean ere, aurreko lehendakariak, baita beste hitzarmen baten bidez, bintzat hori aurreikusita zegoen inbertsioa dela, aziekin, Euskal Giltzarekin ez zuten ere, kontemplatuz 200.000 euro bide hori edo egin ahal izateko. Diru horiek gainea, legaldi honetan, berriz ere inkorporatu ditugu, beste hiru bandan egin ditugun, hitzarmen baten bidez, gauzatu ahal izateko. Eta, pixkate lotuz, mankomunitatea bera azkenen bertan dauden kideak, erabakiak hartuz, hau batez hartutako erabakia dela baita esatea. Goroskintzoko bidea zari niz, hau batez onartutako bidea dela. Horrein momentu honetan bertan egiten ari den bidea. Eta gaina atzo bertan ere erabaki hau batez onartu zen. Guk ez dugu mozio alternatiborik aurkeztu, azkenen ezezkoa bozkatuko dugu, eta arrazoiak besteak beste, bidea hau batez onartu edalako, egiten diren adierazpen batzuk ez direlako egia, ez da onartu, azkenen salterraino egitea, edo beste zer egitea. Hemen mankomunitatean onartutakoa da, lantalde batek landutako proposamen bat horri baietz ematea, baina argi eta garbi esan behar da, proposamen hori ezin dela gauzatu, araudia, partidak,
plangintza eta hainbat proiektu noski egin gabe. Eta gaina, proposatuko guzti hori bideragarria ez da berehala egitea. Urte asko beharko lirateke guzti horiek gauzatu ezateko. Berez, ez da egie hori horrela egingo danik. Eta bueno, gure ustez, mozionen atzetik dagoen ezkutuko helburu bakarra, pista edo bide gehiago ez egitea dela. Eta bueno, honek abeltzaintzan bakarrik ez ingurumenean ere baita dituen ondorioak neurtu gabe. Hemen aipatu da behin eta berriz, 120 direla kolektiboa eta 27.000 pertsona edo biztanle gehala. Azkenen 120 pertsona horiek nien naiz inor, por supuesto, bere lan baldintzen kontra juteko, edo hori dira, baina 120 pertsona horiek gu guztiontzat lanean ari dira momentu honetan Aralar zaintzen. Mozioan bertan agertzen dan paisaia eta balio horiek hartzantzak baita berak mantentzen laguntzen duelako. Bestalde, atzo bertan urgentzizko bilera izan genuen, saboteiak izan ditugulako obran. Sabotei honen aurrean, mankunia osoa aho batez gaitzetsi zituen, aho batez onartuz gorrintxuko bidea egingo dela, atzo bertan egingo dela, eta mankuitatea berak aho batez baita onartu zuelako. Ni baina nuke jakin landarlan bezala, sabotei hauen aurrean gaitzespena edo egiten duzuen edo zendan zuen posizioa. Inongo arazorik gabe, hortan ados gaude, baina guain izango izut nik. Pozen naiz. Nik horrela hasten bagea, ni hasiko nintzateke hartzaile eta ganaduzalei ere galdetzen. Ze hartzaileak eta ganaduzale guztiak ere ez daude ados. Ez pista horrekin, ez nahi dituzuen beste pista guztiekin. Landarlan izan diren sabotaioien kontra dago, noski. Pozen naiz. Ez da gure estiloa, gu ez gaude horren alde, inolaz ere. Baina era berean esango dut. Eta mankomunitateak zerbait esan aldu, udara hontan zer gertatu dan errekabeltzeko langarekin, hori zer da? Guretzat hori ere sabotaia da. Gaina ez dezu azaldu ze sabotaia mota izan dan. Errekabeltzeko langa, udaran, atera zuten bere lekutik, eta pagadian azaldu zan. Hori sabotai berdina da. Eta gehiago esango dut. Zainketa. Hartzaiek eta ganaduzaleek zaintzen dute Aralar. Eta Saltarriko leizean dauden hondakinak zein egota ditu. Ze Saltarriko leize inguruan mendizale gutxi ibiliko da. Aralar ezagutzen duenak han mendizale gutxi dabil. Eskalatzaile batzuk edo espeleologoak sartu dira hauetako egun batean, Saltarriko leizean. Zabortegi badago. Eta ez dakigu beste leizeak nola dauden. Orduan, mankomunitatea berdin zaitan hau batez baldin bada. Gehiago kezkatzen da pistataz, dagoen zaborrataz baino. Jakinda, baldin badakizue, eta ez baldin badakizue, esango dizuegu. Aralar dala kareharrizko eremu bat, karst. Orduan oso erreza da, edozein sustantzia baldin badago, lurzoruan edo kobazulo batean, lurrazpiko uretara joatea. Gu edozein sabotaiaren kontra gaude, baina baita ere gaude kontra nola zaintzen ari da zaintzen ez. Ze deskontrola dagoen Aralarren, eta gehiago esango dut. Eske, hemen dago kristona esateko. Beste bide bat egiten ari zarete. Egiten ari dira mankomunidadeko teknikok, bai. Beltzunegiko txaboletara. Txindokiko bidean, ibiltzen direnak, iturria pasata gero, goraka iotzen gea langa dago, Zirigaratekoa. Eta handi gora joaten gea Txindoki aldera eta lehenengo txabola.
egiten ari dira ez dakigu txabola berritzen edo berria egiten. Zer egin dute materialak egiteko? Kamioia jota gora. Eta kriston bidea ireki. Naiz eta Aralarko araudiak debekatu lurzorua altxatzea. Hori sabotaia ez, baino ez dakiz zer dan. Eta sabotaia esan dezakegu. Mankomunitatea bera, ari da lanak agintzen Aralarren kontra. Argazkiak ditugu, Atzo bat egon zangoien. Lehengo astean abisatu ziguten. Baten batek esan omen zunez ez bidea tapatuko deu, bidea tapau, gero eta tarte handiagoa dago. Udazkenean gaude, datorren astean hasten badira euriak, zer gertatuko da? Eta gauza bera Gorostintxuko pistarekin. Orduan, gu edozein sabotaiaren kontra gaude. Ez, guk horrela ez dugu lanik egiten eta ez dugu nahi horrela, baina edozeinen kontra. Eta langarena, errekabeltzeko langarena esan zen ezaketen, publikoki, eta salatu, eta seguru beste batzuk daudela. Orduan, pistak egin aurretik, lan pilo badago Aralarren. Gehiago esango dut, Gorostintxuko pista hau batez onartu dala. Berdin zaigu. Benetan, egiten ari dana da kriston txikizioa. Eta beste pistak urtetarako izango dira, baina berdin zaigu. Baina onartu dezue, urtetarako. Aralar Naturparkearen lehenengo helburua. Konserbazioa. Paisaia eta ekosistema ezberdinen konserbazioa. Ez bakarrik larreak, Aralarren ekosistema ezberdinak daude. Larreak, basoa, arkaiztiak, errekak, eta gehiago egongo dira. Orduan, zertan gare? Larreak bakarrik? Eta gehiago, ez dituzue aztertu beste alternatibak. Bat esan da hemen, txabolak lekuz mugitzea, eta hori 2000ko egitasmoan idatzita dago, plano batean, kolorez daude txabolak. 2003an ere, Arantzadik egin zuen aurkezpen bat Eusko Legebiltzarrean. Pentsa noraino iritsi izan gaia. Ematen du nahi duzuela gauza bera. Orain ere, Eusko Legebiltzarrera iristea. Eta irakurrezazue, zer esaten zuen Arantzadi garai hartan. Esaten zuen, Aralarrek ezin du konpetitu ekonomikoki gaztarekin eta orgoien dauzken ezaugarriengatik. Eta pistak ere ez. Beraiek beste alternatiba batzuk esaten zituzten. Eta gu beste batzuk ere baditugu. Pirineotan ikusita gare orugakin. Pistari gabe ibiltzen hartzaiak. Eta gero gaina hemen esan dana. Ganaduzalek. Batzuk daude denbora pasa. Eta denbora pasa daudelako egin behar diegu pista bat, baina hau zer da? Hau da, adarra jotzea. Hemen naizeate, herrian, kotxei bidea murrizten, eta oso ondo gainera, eta askotan zoriondu zaituztet, berdin zaize alderdi dan. Eta Aralarrea, kotxea, Land Roverrak eraman behar ditugu, berdin zaigu noa. Eta gero esango dugu gainera, mendigazta onena. Kutsadura gehiago, ezta? Goiko larretara. Ze ondo, hori baldin bada zainketa, benetan. Zuek asmatuko zenuten kudaketa hori. Orduan jakin ezazue, landarlan dago. Atzo egindako sabotaien kontra. Baina beste sabotaien kontra ere bai. Langa kentzea, zaborrak botatzea, pistak nolana irikitzea, hori da nasartzen dugu hor. Gu gaude prest, eztabaidarako, elkarrizketarako, baina gurekin ez duzue kontatu. Bakarrik konsulta, baina ez konsulta egin zan elkarte askori. Baina konsulta hori da legeak agintzen duen minimoa. Hori egiten badezue ja, legea aurratzen ari zarete. Baina ez da hori. Horregatik esan dugu lantaldea desegitea, lantaldean bakarrik sektore badagolako ordezkatuta. Ez daude beste sektoreak ordezkatuta.
eta eskatuko nioke lehendakariari, hemen daude eskaerak, baina beste arrazoi bat gehiago Gorostintxuko pista gelditzeko. Orain arte, eguraldia izan da oso lehorra. Baina datorren astean, eta aurreikuspenak horiek dira, euria hasiko du. Eta lurzoru asko galduko da, makinak hor jarraitzen badute. Orduan, bakarrik horrengatik, lehendakaria baldin bazea gelditu beharko zenuke pista hori. Hainbeste maite baduzue Aralar, hainbeste zaintzen baduzue, gelditu egin beharko zenukete. Nik, barkatu, galdetu baino lehen nik ere esango dut sabotaiaren aurka gaudela erabat, baino esan dezun guzti horrekin eta berriro, nabarru datu ingo nuke ze hau bat ez esan dezu onartu zala eta dena, eta horrek nahi degun zilegitasuna emango dio, baino zegurtatuko litzateke hemen baita plenoan hau batez onartuko bagenu, onartu zen, edo San Juaneko urbanizazio proiektua, edo Goierrikoa, edo Berdintza izen, hau batez onartu bai, eta gero proiektu horiek eskatzen dituzten herritarrei ez erakustea. Hor dago larritasuna, Ni gauzatxo bat esan nahi nuke ere, bai, bukatzeko. Lehen aipatu dezuna, informazioa mandar zegoela, proiektu ezagutu da zala, eta ez dakizter bakizter esan dezu, urten hasieran edo prentxan, atera zala inbeste informazioa. Nahi pena baten di, ziaro, pena handie, gu, zinegotzi bezala, eta beste guztiok, enteratzea gauz hauetaz prentxan bidez, mesedez, informatu zuzenean gauz hauetaz. Eta gero Aralar dela eta ez dela, eta txosten, Aranzadik egindako konparezentzi hori, gauzatxo bat bakarrik Edurne esandako lotuta, ez? Secretario General de la Sociedad de Ciencias Aranzadi, Aguirre Mauleón, eta hau da 2002koa, Y dice, en cuanto al tema de los parques naturales a nivel internacional, ¿qué cantidad de pistas pueden soportar o qué recomiendan las directrices internacionales sobre el tema de pistas en un parque natural? ¿Qué es algo que tenemos que hacer? ¿Qué es algo que tenemos que hacer, que tener de referencia? Y recomiendan que como máximo haya 0,6 kilómetros de pista por kilómetro cuadrado. En Aralar, de hecho, ya tenemos 1,1 kilómetros de pistas por kilómetro cuadrado. Tenemos casi el doble de lo que está recomendado. 120 kilómetros de carreteras y pistas, y realmente si aumentamos entre 15 y 20 kilómetros de nuevo, porque hay una demanda, o sea, se aumentaría 15 o 20 kilómetros de nuevo porque hay una demanda de un sector concreto. Aralar tiene muchos valores, pues de algún modo vamos a alterar todo el equilibrio y toda la situación del parque. Es decir, ya en el 2002, Aranzadi, eta oso zea konparezentzin majo eta erantzun asko ematen ditu taldera askoi. Eta, lehen esan duzu, pista kontra pista alde, ez da pistan kontra edo pistan alde egon edo ez egotea, baizik eta gauzak behar dien bezala egitea. Da, ikerke... Nik esaten dut, lehenengoz egin behar dena da ikertu, ze erabilera dauke, ze egoera dauken pertsona, erabileren bakoitzen, pertsona bakoitzena, edo ganaduzalea, edo hortaz bizi dan, edo kafen lan egiten don, eta behor batzuk dauzke, edo ez, edo horretaz bizitana, egoera guztietatik dauzkeu, eta dakigu ze kondiziotan daren. Zerrendatuta dago eta interneten dago. Ez dago problemarik ezagutzeko ze jendea dagoen hor erabiltzen duena eta zein den egoera. Baina ikerketa bat egin behar da hoi guztietaz, zer erabilera eta ze beharrak daren. Baina beharrak, zentzuzko beharrak, eta txosten hori edo ikerketa hori egin eta ondoren, erantzun beharra horiei, baina erantzun modu egoki batena, ez pista egite eta pista egite, ez, behar bada beste alternatiba batzuk ere badare, eta mai gainean jarrita nik uste desentek, eta orduan ikertu dezagu guzti hori, eta ez da esertxori ikertu dezagu, hori da guk eskatzen duguna, eta...
puntua PSOEren mozioa. Josemi, dauket azken galdera. Bueno, bi. Onartu da mozioa, orain zer egingo duzue? Nik zuzenean komunikatu kide guztiri. Vale, oso ondo. Bigarrena, Gorozkintxupiko pistaren espedientea. Bai. Noizko? Espedientea udaletxe guztietan dago. Bai ingurumen impactuaren ebaluazio zertifikatua, proiektu arkeologikoa, memoria eta baldintza teknikoak, planoak, Alarko txaboletara eta Saltarriko mangarrako mendibidean antolakuntza eta egokitzapeneko proiektuaren ingurumen eraginari buruzko txostena, proiektua, trazatua, obra plana, segurtasun eta osasuna, planoak eta pleguak. Guzti hau, udaletxe guztietan dago. Noiztik? Urriak 26-tik. Lehengo? 26-an. Ostegunetik edo? Bueno, edo noizan? 26? Bai, bueno. Eta nolaz ez diguzuen abisatu? Guk sartu ditugu 3 instantzia, telefono, elbide elektroniko. Bueno, lehendabizi, kidei pasatu beharreko informazioa delako, hori bat. Eta bi, azkenen, ditugun baliabideak ditugu ere, dana osotasunean, momentuan, egin izateko. Makinak... Gaina jakin da, baliabide gutxikokin gaudela momentu. Bai, makinak eramateko baliabideak badituzuen. Eta gehiago esango dut, esan dituzun artxibo batzuk, edo dokumento batzuk, hoiek zeuden udaran boletinean. Besteak nahi ditugu. Dana, bale. Espedientea, por cierto, ez da lehen osan, baina mankomunitate honetan, ez da izan hain ondo jantzita dagoen espedienterik. Inoiz ez. Hori da, obrak hasi eta gero. 15 egunera. Hori da, zer da, ez da funtzionamendu ona. Hori egon behar zuen obra hasi aurretik. Eta bestela, etzen duten obra hasi behar. Ze 14en, obrak hasi aurretik eskatu genizuen. Ez hasteko obrak. Ta? Eske proiektu hori gaineaz, mankomunitateko kidei, bentzeta aiatu zaien egun berdinan, eta obreia hasitaia. Guztionen, a ber, 26en, eta guztionen berri espalditik baina kidei. Zala izan... Bueno, urrengo puntua Alderdi Sozialistak aurkeztutako mozioa IESaren aurkako borrokan Parisko adierazpenarekin bat egiteko. Moción presentada por el PSE de adhesión a la Declaración de París sobre la lucha contra el SIDA. Bueno, como ha comentado antes la secretaria, Ana, la moción no la presentábamos nosotros. En la propuesta que hacíamos no aparecía para nada el Partido Socialista. Es una moción que solicitaba Geitu, que la solicitó el 13 de septiembre y al pasar por el área de igualdad, pues la trasladamos a la comisión como área de igualdad. En principio es, como ya os digo, es una moción que presenta la asociación Geitu. Y el fin de esta propuesta que nos hacen es intentar por lo menos hacernos partícipes de la campaña que se ha organizado en torno al SIDA en este año. En esa propuesta nos informaban de las actividades que habían realizado, sobre todo en el periodo festivo, en bares y chotnas, repartiendo condones y lubricantes en las fiestas patronales y colocando también carteles sobre el uso de preservativos. Y en la segunda parte de la campaña lo que intentan es involucrar al ayuntamiento también para completar la campaña que tenían diseñada. Y ese es el objeto de la moción. El objeto de la declaración o los fines de la Declaración de París se propone, por resumir, que de aquí a 2020 se alcance el 90-90-90, que son unas medidas curiosas, pero es el 90% de las personas que tienen SIDA que puedan ser, que puedan conocer su estado serológico, que al final hay gente que no conoce por lo que fuera, por diversos motivos, que no tienen el virus, pero bueno,
el objetivo es que el 90% de ellos lo conozcan, que el 90% de quienes conocen su estado serológico positivo reciba un tratamiento y que el 90% de las personas en tratamiento logre suprimir la carga viral que lleva en el cuerpo. Ese es un poco los objetivos de aquí al 2020. Y por resumir y no hacer la declaración, todos los partidos tienen la Declaración de París, pero bueno, esto busca el compromiso de los alcaldes para poner fin a la epidemia de SIDA en las ciudades para el año 2030, para situar a las personas en el centro de todo lo que hacemos, para abordar las causas de riesgo, vulnerabilidad y transmisión, para utilizar la respuesta al SIDA para una transformación social positiva, para crear y acelerar una respuesta adecuada a las necesidades locales, para movilizar recursos para la salud pública y el desarrollo integrados y para unirnos como líderes de las ciudades que pueden firmar la Declaración de París. Esta es en definitiva un poco la propuesta que Geitu nos hace, y de cara al 2030 ya las cifras que ponía 90, 90, 90 ahora serían 95, 95, 95 para el año 2030. Y luego, especialmente también, luchar y trabajar para la cero discriminación de la gente que porte el virus. Esta es la propuesta que hemos presentado, la tenéis todos en vuestros dosieres. Bueno, komentatu duzu, hau ongizate sailen edo tratatu duzutela, ezta? Gai hau ez? Bai? No. No. Sí, sí. Ah, vale. ¿No habéis tratado esto en la Comisión de Igualdad? En la Delegación de Igualdad habéis tratado, sí. ¿Habéis hecho un primer avance, una primera valoración de lo que supone el compromiso que aquí, bueno, pues los alcaldes van a adoptar o vamos a adoptar a través de esto, y cómo veis que se puede implementar esto? ¿Habéis hecho la valoración? En principio es una declaración de intenciones. Lo que sí hay que hacer a partir de ahora es cada uno de los puntos en el que nos comprometemos empezar a desarrollarlo. Y empezar a desarrollarlo, claro, en función de los recursos que dispongamos. No conocemos tampoco los datos de seropositivos en el municipio para poder trabajar también con ellos. Todo eso habrá que investigar. Este es un tema que lo plantearemos también en el Consejo de Salud, que pensamos tener la segunda reunión antes de acabar el año para ver cómo enfocar el tema. Y ya veremos a ver qué sale de ahí. Pero en principio, como declaración de intenciones, es lo importante que todos los partidos políticos estemos de acuerdo para luego desarrollar punto por punto en todo aquello que podamos, claro. Todo, ¿no? Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, Alderdi Sozialistak aurkezten duen mozioa, transdespatologizazioaren aldeko ekimenaren nazioarteko egunari buruzkoa. Moción presentada por el PSE sobre el Día de Internacionalización de Acción de la Despatologización Trans. Bien, sí, el pasado 22 de octubre se celebraba el Día Internacional de Acción para la Despatologización Trans, a ver si me sale el nombre. Esto, bueno, pensábamos plantearlo en el pleno de octubre, pero esta la cosa se ha retrasado, pues lo planteamos ahora. En definitiva, todavía, ahí hablamos un poco de la realidad que hay un poco en el contexto del Estado español. Hablamos en la fundamentación de que es necesario garantizar los derechos de las personas trans a nivel estatal, especialmente. En Euskadi tenemos unas leyes bastante avanzadas, al igual que en Navarra, Andalucía, Canarias y Madrid, y lo que pretendemos es que esto se generalice al Estado español. En la moción lo que tratamos es de que se trabaje por la despatologización trans, porque todavía hoy en día se considera una enfermedad, se considera una patología, y el enfrentamiento de estas situaciones desde un punto de vista médico, pues yo creo que, o creemos al menos, que infrinja un poco los derechos de las personas trans. En definitiva, nosotros lo que queremos plantear aquí es que el Gobierno y el Parlamento español tomen las oportunas medidas precisamente para eso, para la despatologización de la transexualidad. Y queremos aprovechar también el momento para instar al Gobierno de España
a que diseñe y apruebe una ley de igualdad de trato y no discriminación, una ley que garantice la igualdad de trato y la no discriminación por razón de nacimiento, origen racial o étnico, sexo, religión, convicción o opinión, edad o cualquier otra condición o circunstancia personal o social. Que diseñe y apruebe también una ley integral contra los delitos de odio que están en aumento. Cualquier día en la prensa estamos oyendo atentados y ataques a personas trans y a otro tipo de personas, y eso tenemos que intentar también regularlo y elaborar una ley integral contra los delitos de odio. Una ley integral contra los delitos de odio que incluya medidas de prevención, sensibilización y sanción, así como de ayuda, denuncia y atención a las víctimas. También queremos instar, si se aprueba la moción, al Estado español, a la ley, a que elabore y apruebe una ley integral para las personas transexuales que, entre otras cosas, establezca un nuevo protocolo que no indique patología alguna para la atención de las personas transexuales en la sanidad pública. También queremos actualizar e instar al Gobierno de España también a que actualice la vigente ley de identidad de género, eliminando el requisito de temporalidad del tratamiento, el diagnóstico por disforia de género e incluyendo a los menores en la ley, posibilitando además la adecuación de nombre y de sexo a la tarjeta de residencia en personas transexuales extranjeras. Y también queremos instar al Gobierno español a diseñar y aprobar una ley para la igualdad efectiva de lesbianas, gays, transexuales, bisexuales e intersexuales. Estas son las propuestas que nosotros ponemos aquí para que apruebe el Pleno, para trasladar al Gobierno de España, y creo que, bueno, que sería, por lo menos en justicia, el aprobarlo. Bueno, yo solamente una cosita, me parece que son muchas leyes, pero bueno, sí. Todo hay que legislarlo. Igual lo que hay que hacer es entrar más en el tema preventivo y las leyes normalmente regulan también aspectos de actividades en prevención, y lo que no queremos es que sean prevención desde el ámbito sanitario, como muchas veces se puede plantear, ¿no? Queremos que sean en el marco de la igualdad y del trato y no discriminación. Bueno, aldeko bozkak. Hurrengo puntua alde sozialistak ere aurkeztutako emozioa. Euskadiko eraikinen ikuskaritza teknikoa egiteko derrigortasuna. Moción presentada por el PSE sobre la obligatoriedad de las inspecciones técnicas de edificios en Euskadi. Bueno, como señalo en la moción, ya llevamos desde mayo de 2014 que presentamos también una moción, una propuesta para que se creara un grupo de trabajo y estudiara el tema de las inspecciones técnicas de edificio, porque preveíamos que era un programa, o era un programa que habría que estudiarlo en el seno del Ayuntamiento para planificar las medidas que pudieran llevarse a cabo y que exigen al Ayuntamiento una serie de trabajos. En aquel momento, en el 16 de mayo, se aprobó por unanimidad la creación de ese grupo de trabajo, y si bien es cierto que al poco tiempo también se modificó la ley, se ampliaron algunos plazos, se modificaron algunas cosas, y eso ha llevado pues también una cierta demora en las propuestas, ¿no? El Gobierno vasco también ya ha puesto en marcha una aplicación informática que en principio tenía que ser competencia municipal, pero la ha puesto el Gobierno vasco, y esa misma herramienta nos aporta una información que ahora estamos en un momento adecuado para poder sacarla de ese registro y poder empezar a trabajar con ella. El objetivo, en definitiva, es planificar la inspección técnica de edificios de aquí a corto plazo, para poder adecuarnos a los plazos que la norma exige. Tenemos que tener en cuenta que antes de que acabe 2018, las inspecciones técnicas de edificios de 50 años o más ya tienen que estar realizadas, y luego surge el problema además de las obras o los trabajos que requiera las medidas correctoras que se contemplen en los informes. Y eso nos da también otra pista para pensar que va a haber gente que no va a poder hacer frente en los plazos y en los costes que esas obras o esos trabajos van a suponer, y que pensamos que desde el Ayuntamiento tenemos que analizar la situación para poder subvencionar, ayudar o ver cómo poder ayudar a todas estas personas y familias a enfrentar las medidas correctoras que los informes de la IT les obligan, ¿no? Y esta es un poco la moción. Lo primero que queremos es que se cree ese grupo de trabajo
en el más corto plazo de tiempo posible, que recoja toda la información que ahora tenemos un poco desperdigada y aproveche la aplicación del Gobierno vasco para aportarnos más datos sobre edades de los edificios y del parque de viviendas del municipio, que luego también estudiemos y pongamos en marcha un programa de información para que las familias y la gente de Ordizia esté informada de lo que exige la ITE y de qué procedimientos y de qué ayudas pueden obtener, y luego también estudiar el establecimiento de una serie de subvenciones para apoyar a la gente que especialmente tenga menos recursos para poder enfrentar los trabajos de rehabilitación y reforma. Esa es en definitiva la moción. Nik, aipamen batzukin nahiko nituzke, ze, benetan ez dut ulertzen mozioaren proposamena lantaldea horren sorreraren inguruan. Ez dakit zeinek osatu beharko nuke lantalde hori eta nola egin beharko litzateken, ze gaur egun, hasteko beste behin eraikuntzen ikuskaritzaren txostena edo IT guztionen gaia, Eusko Legebiltzarreak aurretik dator lurzoru legetik, baina Eusko Legebiltzarreak araututako zerbait da, eta berriro udalei pasazaien pelota bat, bai kontrolaren inguruan, baino inungo baliabederik eman gabe. Baina, edozein kasutan, Eusko Regiteia sortuta dago, Eusko Regite da ITEak registratu behar dian registroa, baina registroa izateaz gain, bertan ja, eta hori publikoa da, ez udalek bakarrik baizik eta edonork, aukera dauka sartu eta bere eraikuntza ze urtetakoa dan ikusi eta hortaz itea noiz egitea tokatzen zaioen ikusteko. Orduan, alde horretatik palangintza nik uste eginda dagola. Horrek argi dago arazo bat sortuko dula, baina hor informazio hori ere Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak eta egina dauka, badauzka informazio batzuk eta hori eskuragarri dago baita ere, eta niri iruditzen zait, udalak hori herritarren eskura jarri barko lukela, baina hori da, informazioa helaraztea. Eta hor ere ikusi beharko da guzti honetan udalak ere nola tramitatuko duen sekulako lankarga suposatuko dulako eta ikuskaritza eta guzti horren gaia erabat argi ez dagolako. Badaude udal batzuk zenbait ere onartzen ez daudenak eta gaia nik uste konplexua dela. Baina edozein kasutan informazioa eman bai, denen eskura, egon barko litzateke, baina ez dakit nik lantalde horrek zer egin beharko luken, edo zeinek osatu beharko luken, ze iruditzen zait nik uste informazio hori argi dago helarazi behar dela, ez dakit kanpaina bat egin beharko litzateken, benetan datu base horiek bolkatu daitezke eta atera daiteke herriko etxebizitzan parkearen aintzinatasunara bera, zein itokatzen zaion itea egitea, baina gaur egun azkenean diru laguntzak ere etxebidek ematen ditu, eta naiz eta eraikitza esan nahi dut, obra egiten duen edozein komunitateek badaki diru laguntza etxebidek ematen dula, eta diru laguntza egoteko baldintza sine qua non itea aurkeztea dela. Naiz eta ez tokatu zuri itea egitea. Orduan, nik hemen ez dakit lantalde horri zentzu handirik ikusten dioten, nik ez dio zentzurik ikusten, eta hemen bai dagoen gaia da, ez dakitena da hor ere udalak baliabideak ditu, baina aurrekontuen, datorren urteko aurrekontuak aztertzen hasten garenean, benetan ikusi beharko ditugu ze baliabide ditun udalak lan horiek edo egiteko. Azkenean, egia da, iteak ezartzen ditula plazo batzuk, egin behar dian lanak eta burutzeko, baino hor nolabaiteko malgutasuna dago, baldin eta burutu behar dian lanak urgentziazkoak ez badea. Eta urgentziazkoak dia benetan eraikuntzaren segurtasuna eta bizigarritasun baldintzak serioski kinkalarrian jartzen dituzten gauza horiek. Orduan, nik uste dut gaur egun Ordiziko udala girigintza saia antolatuta daukan moduan nahikoa litzatekela guzti hone aurre egiteko. Egia da, kanpaina berezi bat egin beharko litzatekela informatiboa agian,
bai, baina nik uste dut informazio hori ere udalak ez duela sortu behar, ze Eusko Jaurlaritzatik datorren eskumen bada eta gainea sortuta daude informazio hori banatzeko baliabideak. Orduan, iruditzen zait gehiago udalak egin barko lukena da, bai udala aldizkariaren bitartez eta bai etxetara helarazten duen informazioen bitartez gai hau gogoraraztea. Baina hortik gehiago, nik ez diot zentzu handirik ikusten egia esan. Noite honen helburua azkenen Eusko Jaurlaritzak nahi duena da bultzatu da parkearen etxebizitzen blokeen erekinen egoera zein dan zehatz-mehatz jakitea hortik aurrea hainbate politika baita bultzatu izateko. Bitartean ere noski hainbat neurriak baita bultzatuz horien artean eregentosun energetikoarena. Udalak duela hilabete gutxi batu, kanpaina bat egin zuen baita honen inguruan, iteak edo bultzatzea, honea jendea torren ere baita informazio baita ematen zaio, ondo dago, taldea osatzea gutxienez, informatiboki jakiteko edo dagoena, eta jakiteko baita programak berak ateratzen dituen datuak, gutxienez nik ez ditut ikusi, baina gutxienez jakiteko zertaz arian hitz egiten. Bai aipatu hirigintzan antolatuak antolatzen ari direla, beraien artean informazio guztia eskuragarri izateko eta bainbat erakundetatik datozen edo dauden diru laguntzen berri baita eman ahal izateko. Eta espreski ere teknikari batzuen kontaktua baita badago, komunitate bakoitzaren heinean, azkenen moldatu izateko edo bintzat malgutasunez jokatu ahal izateko. Eta diru laguntza aldetik, bai egogailu, eregentosun energetiko eta abarrentzat, honen bidez, importanteak edo garantzitsuak dira, ez bakarrik Eusko Jaurlaritzaren bidez, baizik eta baita idaen aldetik, naiz eta bideragarriak o bateragarriak ez izan biak. Baina, badago aukera, bat edo beste aukeratzeko, segun komunitateari edo zaiuna hautatu izateko. Eta hori antolatzen ari dira, hirigintzan. Horregatik esaten dut ez dutela ulertzen lantalde hori zer izango zen, zeinek osatuko zuen eta zertarako eratuko zen, ze kontatzen duzunagatik martxan dago, esan nahi dut, nik uste dut udala bai, informatu behar duela, baina ez dakit lantalde horren eginkizuna zein izango zen, ze plangintza, etxebizitza guztien urteak eta hori dena egina dago. Guain egin behar dana da, jendeari jakinarazi beira autokatzen zaizuzte hor gaina, beste gauza larri badago, ze udalari botazaio pelota, itearen asunto guztionena ze horrela da, baino eta udalak zer egin behar du egiten ez dutenekin, esan nahi dut, ara ustea zeinena da, ze arau legebiltzarrak ezarri du. Eta horregatik esaten dut, nahiko lan bota diguteia gainea, beste behin, inungo baliabedirik eman gabe, eta zenbait baldintza jarrita, orain gainea gehiago guk, zer nahi dut, gure teilatuari harrika egin eta lan gehiago sortzeko. Epatozun supuesto hori, jakitea zer gertatzen den, betetzen zutenekin, hori Eusko Jaurlaritzara baita pasatuta dago aldera hori, eta bere erantzuna da azken batean, malgutasunez jokatu beharko dugula, eta zuzenean, kasuekiko, aztertu ere. Baina, hori denboraren heinean informazio gehiago izango dugu, eta bere neurrian bintzat neurriak hartzeko. Lantaldea, azken izan daiteke gobernu batzordean, edo bintzate gutxienez puntualki informazio jasotzea eregintzan aldetik, teknika aldetik, jakiteko nola zein dan iteen egoera, eta hortik aurrea, hainbate politika bultzatu ezteko, baliogarri izan daitekeen bidea. Gure aldetik ez dugu inungo eragozpenik jartzen. Esaten dezen, egia da, onartuta balin badago, 2014en olako talde bat sortzea eta egin ez balin bada, bere momentuan ikusiko zen zergatik edo zertarako proposatu zen, zertarako onartu zen. Ez da egin lan hori, nik ez dute gaizki ikusten egitea, nahiz eta hortik hasita, bata. Eta beste, aurkeztu nago argibideak emango ditu, zergatik eta zertarako eta zeintzuk osatu behar dien, baina egia da nahiz eta gure kompetentzia hasi zen, gure bizilagunen problema balin bada gurea da ere. Eta nola hala, ez balin bada hori, beste erabatea konpondu beharko dugu. Implikatu behintzet bai. Eta hirugarrena, guk ez balin badugu egin behar, behintzet Eusko Jaurlaritzari bai, igual rekerimentua, edo ez dakiz zer, forzatu presionau edo berak erantzun dezala, bete beharren horren aiatzeko, ez? Diru laguntza bidez behintzet edo tramitek edo olakoik egiteko ez dakit. Nik ez dute problemet.
Vamos, yo pensaba que en 2014 lo teníais claro por qué crear un grupo de trabajo, porque lo aprobasteis sin ningún comentario de ningún tipo al respecto, daba por hecho que lo teníais claro, pero bueno, yo he intentado aclarar para qué. El grupo de trabajo ese municipal tiene una misión o varias misiones claras, ¿no? Pues desarrollar el programa informativo, desplegar esa campaña informativa y desarrollarla, analizar si la gente que se ve afectada por la ITE requiere o no requiere de ayudas económicas y si lo requiere intentar implementar programas de subvenciones que sean compatibles con los del Gobierno vasco y ver cómo también pues, desarrollar esos programas en este aspecto. Y luego el otro aspecto es ver un poco también, aprovechando toda la información que podemos sacar desde los edificios, del estado de los edificios y de las viviendas que hay, intentar ver cómo se puede enfrentar también la regeneración y la rehabilitación de la vivienda vacía en forma de apoyos subvencionables. Hasta ahora hemos estado subvencionando también temas de accesibilidad, que tampoco es puesto una competencia así estrictamente municipal, pero apoyamos con ayudas a la accesibilidad que son compatibles con el Gobierno vasco. Que tenemos que meternos en subvencionar temas de eficiencia energética, yo creo que también habrá que meterse si queremos regenerar el parque de viviendas y mantener los edificios en el mejor estado posible y que duren en adecuadas condiciones el mayor tiempo posible, que es un poco uno de los objetivos que la política de vivienda pues tiene que marcarse ahora, no construcción nueva, sino rehabilitación y reforma de las viviendas ya existentes. Entonces, bueno, en ese sentido el grupo de trabajo tiene campo en la IT, pues organizar esas campañas informativas, estudiar esos programas de subvenciones, etcétera. Yo creo que tiene sentido. Y tiene el mismo sentido o un poco más, porque ya los tiempos y los plazos nos aprietan un poco más, aunque haya cosas que parezcan que no son urgentes, pero tiene más sentido ahora que en el año 2014, que todavía había más incertidumbres. Incluso ese grupo de trabajo, todas las incertidumbres que has comentado, Adur, pues se pueden ir resolviendo y tratando en ese grupo de trabajo y enfrentándolas en la medida que podamos. Ni bakarrik aipatu nahiko nuke, onarpena 2014ko maiatzean esaten dezu eman zala, eta 2014ko maiatzetik gaur daño nik uste teori pixkate indula programa informatiko hori desarrollatu dala, ITeren prozeduran eta barrere abantzea handiak egon diala, Eusko Jaurlaritzatik ere asistentzia eta kurtsi ugari eman zaizkiela udaletako teknikariei eta bar, eta nik benetan argi dago lan informatibo hitzela gelditzen zaio, udalari beste hainbat gaietan ere gertatu dakioken bezala, baina nik ez diot zentzurik ikusten printzipioz lantalde horri. Egia da aurrekontutan aztertu beharko dugula, baina berriro beste arazo bat sortzen zaigu. Ze udalak baditu baliabideak, udalari dagokio etxe bizitza parkearen eraberritze hortan diru laguntza jartzea, edo hori ere etxebideek eta beste organismo batzuk ematen dituzten laguntzak benetan handitu behar dituzte hori egiteko. Esan nahi dut aurrekontuetan hitz egingo dugu honi buruz, ez daukagu inongo eragozpenik, baina bueno, aurrera abstenituko gea, ez daukagu kontran ezer esateko, baina esan bezala gaurkoz eta udalak ditun baliabideak kontutan izan da, ez diogu zentzurik topatzen lantalde hori sortzeari. Deko bozkak, abstentzioak, zazpio, hori da. Zortzi eta bost. Orain azkeneko puntua, eskaerak eta galderak. Gauzatxo bat nik argitu, besteik ez. Atzo goizean Donostien egon nintzen bizikidetza... Espera un poco. Juan Miguel, por favor, perdona. Un segundo. No, que primero... Juan Miguel, perdona. Juan Miguel, perdona. Está antes otra persona. Lo que tú haces yo no puedo
Espera. Lasai. Atzo goizean Donostian egon nintzen bizikidetza lantzen zean, eta, harritu zitzaidan, jende inguruko udara gehienak, ia urte bat edo gehiago daramaza plangintza horretan. Hainbeste, zinegotzin arteko programa landuta, eta gero ere kalen egindako lanak, ezta? Orduan, guk gure aldetik edo onartu egin zen, eta aurrekontuna onartu zen partida bat, horrei aurrea egiteko, badakigu ere, diru laguntzak badarela, eta hainbeste gauzak darela. Eta orduan, nahi genuen, lehen hasteko programa horietan, eta jakin dezazue, behar bada bakarrik izango gehala, bertan aritzen ez garenak. Bizikidetza lan, bai. Ahora. Se trataba sobre el tema de la discapacidad, que es y el empleo que la semana pasada es lo que yo sabía. Esta señorita Ana que está ahí, la bonita, todos sabían, hasta bonito. Les van a entregar también una estancia de inspección. Y sobre todo se refiere al tema de la discapacidad en pleno ayuntamiento, y que según esta señorita dice que hay 63 trabajadores y tiene que haber el 7%, según el convenio que tenéis de Udalich. Y resulta que eso da a 4,4. Resulta que ahora en el ayuntamiento no hay ningún trabajador, y en julio se mandó un informe a donde está la secretaria Ana, y que todavía no ha habido no se ha hecho, y estamos en noviembre. Pues vaya. En ese tema de la discapacidad de las personas, que se dice que el 7% se dice que es a partir de ese 73% son iguales, según esa teoría, pero es que no es normal, porque una persona de 33, 35, 37% no es lo mismo que uno es 35. Entonces, como se dice, 7%, 33%, todos minusválidos, todos iguales, y todos no pueden estar en el mismo grupo, porque las personas con una discapacidad, si están todos juntos, uno del 35% a uno del 75% en el mismo sitio, es imposible, porque hay personas que tienen 35%, pero cantidad de cientos y miles que no se les nota nada. Que no tiene nada, pero bien, tiene coche, incluso van a 160, y muy bien para correr, para jugar al fútbol, de todo, y no se les nota nada, pero tienen alguna cosita pequeña, y esos no pueden estar con personas que tienen 70%, 65%, no pueden competir por esos puestos de trabajo, y estas lo único que hacen es aprovecharse de ese cupo que se pone por 33%.
eso es lo que está pasando. Entonces, sugiero que mejor que se haga es en el puesto de trabajo es poner una de 33, pues al 50%, otra de 50 a 65 y otra de 65 en adelante para psíquicos y con personas así, o sea, partir el porcentaje, a repartirlo. O sea, 33 al 50, de 75 para adelante con psíquicos severos. Y luego también se está pidiendo, como estaba el antes el alcalde, que si tiene que tener carnet de conducir, que si el euskera, que si carnet de camión, que si incluso tener un cohete o lo que sea. Y no entiendo cómo es esto. Pero a estas personas se están pidiendo cosas que a veces hay personas que tienen grandes capacidades que no pueden llegar a esos sitios. Y también no sé si hay un compromiso de verdad de sacar estos puestos a estas personas porque no se está haciendo. Y quiero saber qué es lo que pasa en este ayuntamiento, porque no se hace. Eso es lo que quiero que se vea. ¿Qué pasa? Por lo que sé, la última persona que se ha incorporado al ayuntamiento es precisamente para cubrir una plaza con minusvalía. Pues bueno, todos sabemos que por desgracia falleció también otro compañero que también tenía esa característica y bueno, pues esa persona fue sustituida interinamente por otra persona que también cumplía con esas características. Otra cosa es lo que pasa igual, con Miguel igual lo mejor es tratar en una reunión aparte. Que ya sabes cómo murió. ¿No? Ya sabes cómo murió Vicente, ¿no? El que tenía minusvalía murió, el trabajador. Ni cueste de nada la parte de ITA. Ya se ha ocupado con otra persona minusválida también. Iñaki, dile por favor, que lo mejor se hace igual una reunión aparte. He visto un escrito recientemente de él en este sentido. No sé si ayer o... Juanmi ha venido un poco, ya nos comentó ayer antes también, y Ana también ya le comentó. La Junta de Gobierno hace un tiempo, como un par de meses o tres que lo vimos, que es que pedía que conforme a las leyes el 7% de los puestos y la plantilla orgánica se dediquen a discapacitados. También ocurre una cosa que ahora podemos cubrir interinamente, porque el puesto... Juanmi simplemente dice que cuando se aprobó la moción o el Ordicia Age del 7% de personas con discapacidad para la plantilla, que se cumpla. Y que se gradúe un poco los niveles de discapacidad. Entonces, puedo hablar. La información todavía está pendiente. Pero no se puede decir pues a 33% y a partir de ahí todos a meterse, porque si no puede competir, si no serían todos, vendrían a los de 35, 36, 40%. Entonces los de 60, 65, 70 no tendrían nada. Todo sería para los de 35%. En teoría son las personas que casi no tienen una discapacidad. Y se iban a todo. Y los otros grandes, que menos válidos, se quedarían sin nada. Y eso está pasando. En todos los sitios pasa eso. En todos los sitios. Y la ley está puesta así. No es justa, justamente la ley. No es justo, pero debería estar repartido entre un tipo de personas. En una discapacidad, pero es que no está así. Bueno, además, en el hombre, y eso no está bien. Ni si cuando estaba, a ver, vas a hablar con Igor, cuando estabas tú de alcalde, ¿cuántos minusválidos había? 1 o 2, y 4% tampoco se hizo gran cosa, ¿no? Y cuando estaba usted hace 8 años, tampoco había gran cosa. 2 o así. Y tampoco se dio el 4%, 4,4, o sea que es 4,5. Tampoco se cumplió nada. Nada se hizo por esto.
Y es que esto, no sé por qué, yo creo que es mejor hacer ahora a porcentajes de discapacidad. O sea que uno de 33 a, no sé, como decir, a 50, 65 psíquicos, pero que pueden trabajar. No un psíquico cualquiera, sino uno que pueda trabajar. Hay gente que tiene mucho porcentaje, pero que verdaderamente pueden trabajar. ¿Entiendes? Muchos no hay, pero hay gente que sí podemos. Sí, hay gente que sí. Hay pocos, pero hay. De verdad, hay gente. Y esa gente no se va a quedar así. Pero hay gente que verdaderamente podemos. Yo, por ejemplo, como persona, yo tengo un 90% y no lo voy a ocultar de ninguna forma. Yo no veo bien, tampoco oigo bien. Eso me he venido desde los 8 años por operación de tumor, pero y llevo un tratamiento por secuelas de aquello y eso me hace tener gran discapacidad y puedo hacer muchas cosas. Hay otras personas que están igual que yo y que pueden hacerlo. Cuando tenía 8 años sabía también euskera, pero estuve en coma y se me olvidó todo, incluso andar. Joder, cuando andaba así. Joder, hay gente que tiene algo parecido a mí también, pero lo pueden. Y por eso se nos pide carne de conducir, el euskera y cosas así. ¿Qué vamos a hacer? Han discapacidad, si no hemos podido hacer nada. Hemos intentado, pero por eso tengo otro doctor aquí, porque tengo que estar lejos, con uno lejos y no puedo aprender en la escuela. Otros igual. ¿Qué más podemos hacer? Es que es la ley, es la vida, pero las cosas no están bien puestas. Eso de la discapacidad debería estar partida en porcentajes. Yo por eso fui a Madrid con el equipo de Osoigo, que me invitaron para que vaya a hacer una pregunta en internet. Ellos me llamaron y fui allí por eso, y encantado. Que te va a responder ahora José. Se va a responder Josemi. Dice que va a estudiar el tema. Sí. Y que te llamarán para una reunión. ¿Vale? Josemi? ¿Josemi? Vale. Venga. Habla con él. No, bueno, Juan me dice que vale, pero que le llaméis. Te llaman. ¿Vale? Vale.